Zule guztioi, ikusten duzue, Arrasateraino hurbildu gara, izan ere, Arrasate udalatxen 10. ekitaldia zuzenean eskainiko bait eta zuretzat lasterketa berria. Lehen aurretik aritu gara hizketan eta esaten zenidan jokin izan zinela, ona etortzekotan, baina zorigaiztoko istripu ark eten zuen, ona etortzeko bide hori, ez da? Bai, alaxe da, 2018an hitza eman nuen hemen izango nitzala, eta, astebete lehenago, Pikosen karreran irten, eta, bukatu ezin, eta ondoren korrika gutxi, eta kale egin behar, Arrasateko hitzorduari. Gaur ezagutuko duzu lasterketa ederra da benetan, 10. ekitaldia gaurkoan, 481 korrikalari izango dira irtera puntuan, eta berritasun handi batekin dator gainera aurtengo Arrasate udalatx. Hain zuzen ere, udalatxeko tontor garaienera igoko baitira korrikalariak. Ibilbide ederra da, 22 kilometroko ibilbidea eta 1400 metroko gorantzako desnibela duen proba. Proba gogorra esaten genuen eta hemen prestatuta etorri beharra dago, eta gainera oso goiz, izan ere otsaila oraindik eta dagoeneko maratoi erdi gogor bat jokin. Bai, alaxe da, ezta, datak aldatu dira, ezta, eta otsaila bukaeran temporada hasi berri, lasterketa gutxi, orain arte, normalean urrialdera edo amaiera eman zaio 2025ari eta 2026 eta lasterketa gogor batekin ia batzuk, debuta, ezta, trail munduan, seguraski ibiliko ziren, errepidean, crossetan eta lasterketak egiten, baina agian batzuentzat lehen lasterketa, beraz, gorputza nola dagoen ezin jakin, eta, test moduko bat, baina, zaila eta aurkari gogorrekin. Eta hasieratik 2015an jarri zen lasterketa hau abian, goi mailako korrikalariak izan ditugu hemen Arrasaten, eta palmaresa ikusi besterik ez dago. Esaterako mutiletan, 2015an, estreinako urtean, Imanol Goñik irabazi zuen, ondoren etorri ziren, urrenez-urren, Aritze Egea, Markel Urigoitia, Julen Larruzea, Asier Larruzea, Gontzal Murgoitio, Mikel Zabalegi, eta azken 2 urteetan Ibai Larrea. Hortxe dituzu hain zuzen ere palmares horiek, eta emakumezkoetan beste hainbeste sekulako maila, Oiana Kortazar, Aitziberri Barbia, Oiana Azkorbe Beitia, Birritan, Irutan, Ane Zabala, Oiana Kortazar, azken urtean, Ainara Urrutia, Onditz Iturbe, izen handiak, gurean korrikalari ona askoak izan diren izenak ikusten ditugu hor. Bai, guztiak euskaldunak, maila gorenekoak, eta, postekoa, 2015 irabazle suertatu ziren bietatik, bat, Imanol Goñi, irteeran izango degula, ezta? Eta Oiana Kortazar, urtengoan ez da irtengo, baina, oraindik lasterka, eta horrek, asko esan nahi du, ezta? Euskal korrikalariagazkan, 10 urte, asko dira, eta berriro ere hemen egiteko aukera izatea, ederra da, Imanol berarentzat. Egin, eta ez du esango hautagaien artean sartuko dugunik Imanol Goñi, baina ziur berea emango duela, natxituko korrikalari gogorra da, eta behin dortxala jartzen duenean, klasea aparta du, eta aurre xamarrean ikusiko dugu. Bai, zalantzik ez da, nahiko ez dakit nola torren, baina, errepidean eta lasterketa batzuk egin ditu, eta azkar egin ditu gainera, Donostiko Ulia lasterketan izan zen, eta 32 minutu azpitik bota zuen 10 kilometrokoa, eta hori asko korritzea da, mutil teknikoa da, jetxi ondo egiten dena, ezagutzen du ibilbidea, motibatu egongo da gazteen aurka edo gazteekin batera irteteko saiakera aprobetxatzeko gogoz, eta seguraski hor aurrean ibiliko da, eta podiunean ez daki sartuko den, baina ez da urrut izango. Ibilbidea ohikoa da, esan dugun bezala, baina berritasun horrekin. Normalean udalatxeko tontor nagusira beharrean lehen garai batean esango dugu gurutzea zuen tontor horretara igotzen ziren, aurtengoan nobedade gisa tontor nagusira sartuko dira, eta ez dakit jokin ezagutzen duzun udalatx, baina hor bukaera tarte horretan aitzartean eta kresterio txiki bat ere badago, eta hori antolakuntzakoek, Mondraitz Kirol Klubak antolatzen du lasterketa hau, lege honez nik uste, egin dutela nolabait hor aurreratzea debekatu. Ongi hartutako neurria izan ere toki oso teknikoa da eta arrisku puntua ere badu.
Bai, gailurreko kresterio horretan, ez da, neutralizatu gisa eman diote izena, eta arriskuak ere badaude hor aurreratzen eta elkar borroka batean murgildu ezkero, eta lasterketa pixkat luzatuko da, ez da, orain arteko errekorrak 1:47 inguru aurreko urteko ibailarreak eginekoa da, 1:47:02, hor goiko itzuli horrekin, ziur 6-7 minutu luzatuko direla, eta urten 2 ordu azpitik izango dira, seguru aski lasterkariak, baina, 10 minututxo gehiago beharko dituzte, beraz, lasterketa teknikotasunean irabaziko du, eta, iraupenean ere, beraz, oraindik ere, pixka bat zailagoa. Usten duzue, goizeko 9:21 minutu oraintxe, 8 minutu barru jarriko da lasterketa abian, eta aipatu legez, ibilbidea hemendik Arrasateko plazatik irten, eta Monterrondik barrena sartuko dira mendialdera, lehendabizi Kanposantu alderako bidea hartuko dute, handik Anporretako tontorra izango dute lehendabiziko jomuga korrikalariek, handik Meatzerrekara jaitsiko dira, Meatzerrekatik Udalara joko dute, eta hor hasiko da benetako lasterketa, lasterketa hasieratik hasiko da, baina tokirik ederrena, tokirik teknikoena hor hasten da, Udalatik udalatxerako bidea erregetxo bidetik barrena egingo dute, handik esan bezala Udalara joan, han bukle moruko buelta bat eman, eta mundu guztiak txukurrillo bezala ezagutzen duen jaitsieratik egingo dute, baina aritu dira, hori ere aipatu behar dugu, Arrasateko zientzia elkartekoak toponimia eta begira, eta txukurrilloko jaitsiera deitzen dioten horri, txukurrillo antza hor dagoen txabola bat edo da, eta Asentzioko kanala da jaitsiera hori bertako toponimian. Asentzio, hor goian dagoen ermita da, 16. mendeko ermita, eta horretxek ematen dio izena, hortxe duzue bilbidea, horrazten da, Udalatik gora benetako tarterik gogorrena, Udalatxeko tontorra 12. kilometroan, hor buelta egin eta bera egiten dute aipatutako Asentzioko kanaletik, hor Kaparramendi hegaletik joaten dira ia Besaideraino, buelta eman berriz ere Udalara, eta jaitsiera hemen Arrasaten. Tarte desberdinak ikusten ditugu. Lehendabiziko tartean, Anporretarako bidean eta hor korrika aldapagora izan arren, korrika egiteko tartea da jokin, Udalara artekoa. Udalatik udalatxera hor nahikoa lan, eta jaitsiera ere nahiko teknikoa da, eta gero bukaera berriz oso azkarra. Indarrak eduki ezkero, bukaerako tarte horretan min handia egin lezake indartsu dauen korrikalariek. Bai, alaxe da, ez da, 3 zati edo ezberdindu daitezke, hasiera, Maldan-gora, baina oso azkarra, korrikalaria, erabat oinez pausorik emango ez dutena. 10. kilometrotik behin udala gaindituta, udalatxeraino, zona oso pikoa eta teknikoa goien, jaitsiera ere zaila, eta behin ja udala baino lehen 17. kilometrotik helmugara azken 5 edo oso azkarrak, zailtasun gutxikoak, eta berriz ere oso korrikalarientzat aproposa, ez da. Ikusin behar, ez da, gaurkoan maila handiko korrikalaria ditugu, arlo guztietan ondo moldatzen direnak, bai gune azkarretan, bai teknikoetan, beraz, nik uste, lasterketa batzuek elkarrekin hasiko dutela, 4-5 bat korrikalarik, eta agian Udalatik aurrera, ez da, hasiko dela apurtzen eta bakarkako lan hori aurrera eramaten. 491 korrikalari irtengo dira, hemen ere zozketa eginda, 1000 pertsona inguru apuntatuta izan dira zozketa horretan, baina azkenean dortxala 491 lortu dute, eta poliki hasiko gara xehetzen hautagaiak. Emakumezkoetan, jokin, nik hautagai nagusi bat ikusten dut, ez dakit bat zatozen Carrodilla Cabrestre. Hueskakoa da, 21 urte ditu, baina goi mailako korrikalaria dela erakutsi du, eta nik uste dut besteen gainetik koskatxo bat gorago dauela. Bai, nik ere ala esango nuke, ez da, neska oso gaztea, baina, maila bikaina ematen ari dena, ez da, azken 3 urteetan, ja, juvenila zela munduko txapeldun suertatua, eta geroztik ja, heldu edo absolutoetan ere, emaitza bikainak lortu dituena azken 2 urteetan, ez da, nik uste, koska bat goitik egongo dela, baina, hor ditugu euskaldunak ere, ez da, Ainhoa Sanz parte hartzekoa da, Ainhoa Sanzek edozer gauza egin dezake, ez dakit nola datorren, azken aldian mendi lasterketetatik pixkat urrun egon da, lesioak direla medio, edo
adinak agian arnaz hartzeko eskatzen diolako, baina bueno, maila gorenekoa 2019an nik uste dut Castron Espainiako txapeldun izana, eta krosetan eta korrikalari bezala euskal korrikalari hoenen pare ibilitakoa, ez da, orduan maila honean etortzen bada, ez da urruti izango. Oian Azubilaga bezalako korrikalari onak ere baitugu, Nerea Urteaga, beraz, nesketan, hautagai nagusi bat agian, baina bueno, ikusi beharko da nola juten dan gaurkoa. Eta gizonezkoetan hautagai nagusi bat aipatu behar bagenu, Ibai Larrea aipatu behar, izan ere Antzuolarrak azken bi ekitaldiak berak irabazi ditu, aurten ere hautagai nagusien artean hortxe dago, baina aurkari gogorrak izango ditu. Alde batetik Alain Santamaria Errioxarra aipatu behar nuen, baina antza irtengo da Alain Santamaria, baina lehen aipatu duzun Ainhoa Sanz, orain bere taldean sartu da, Open Trail taldean, eta antza Ainhoa Sanzi laguntzera dator, beraz Alain Santamaria ez dugu hautagai nagusien artean sartu beharko, baina hor daude esaterako Lluís Puigbert, Gironakoa, katalana, hau ere gaztea, 20 urte, baina sekulako maila duen korrikalaria, eta gero euskaldunak, Ibai Larreaz gain, Gontzal Murgoitio Elorriarra hemen daukagu, baita Oier Zubeldia ere, amezketarra, oso indartsu datorren amezketarra, Asier Azkarate Arrasatearra ere ez nuke ahaztu nahiko, horre Amairu Dortxalarekin ikusten duzuen Arrasateko hori, egungo Euskal Herriko txapelduna bera baita, eta Paul Ormaetxea ere hautagaien zerrendan sartu behar, nola ez, berak lortu zuen Zegama Izkorrin euskaldun onena izatearen orea, beraz hori etxekagian hautagai nagusiak. Bai, nik uste dut boskote, seikote bat, bai Paul, bai Oier, aipatu ezun Lluís, oso gaztea baino maila handikoa, eta Ibai aurreko urtean aurretik sartu zena, Zegamako kilometro vertikalean. Barkatu, hemen ikusten ditugu, Ibai eta Aimar ere favoritoen artean ez dugu sartuko, baina Larrea abizena eramateak bakarrik ez dakit doai berezi bat ematen dien korrika egiteko, ekain ere hor daukagu, bi anaiak hor, batetik Ibai eta bestetik Aimar, barkatu. Bueno, gene honak izango dituzte, eta Aimar ere, 10 aurrenekotatik ez da urruti izango, ez da, eta bueno, hor, Oier, Paul, Imanol Goñi, Gontzal ez dugu irteran ikusi, baino seguru aurrean izango dela, gaurkoan ere, eta hautagai nagusia agian Ibai, ez da, aurreko 2 urteetan irabazlea, lehen urtean ere aurkariak baino zer gehiago izana, beraz, bueno, ibilbidea ezagutzen du, sasoiko dator, beraz, bera joko dugu hautagai nagusi, baina, bueno, ez du bat ere erresa izango, garaipena lortzea. Minutu pasatxo barru, jarriko da abian, Arrasate Udalatxen 10. ekitaldia kirioak dantzan izango dituzte. Korrikalariek, barrezka ikusten dugu hor bat, Dortxalarekin, Ibai Larrea, eta Gontzal Murgoitio aipatu dugu, eta Gontzal Murgoitio hor aurreko postuetan ez dut ikusten, baina pentsatzen dute Elorrioarra hor izango dela. Bai, txapela eta guzti, orain ikusten dut, Gontzal Murgoitio txapelarekin etorri da, ez dakit gaur txapela askoren beharri izango duen, izan ere eguraldia hortxe kolokan, egin duen astea eta gero marka da gero, horrelako eguraldia, 30 segundu besterik ez, hortxe, 3 Dortxalare ikusten duzuen horixe da, Gontzal Murgoitio Elorriarra, badaki hemen irabaztea zer den orain dela 4 urte, bera gaiendu zen, eta ziur, gaur lanak ematekotan etorreko dela. 3 Dortxalarekin ikusten duzuen Gontzal Murgoitio, aldamenean duena da, 7arekin Oier Zubeldia, Aiaramendiko kamiseta zuriarekin ikusten duguna berriz Arrasatearra, 5 segundu, 4, 3, 2, 1, Arrasate Udalatxen 10. ekitaldi berezi hau jarri dabian esan bezala, 22 kilometro eta 1400 metroko gorantzako desnibela izango dituzte, eta onenak irabaz dezala, eta gozatu dezatela, eta minik gabe itzuli daitezela, hori da garrantzitsuena eta jokin, gozatu eta minik hartu gabe etxera bueltatzea. Bai, alaxe da, ez da, denek nahiko dute, ez da, beraien marka bizilagunari irabazi, auzokoari, aurreneko herritarrain, edo Ibai, Gontzal eta Paulek lasterketa irabazi, baina, bueno, gehienek astelenean lanera jun beharko dute, zorionez, eta gai izan daitezela, ez da, orkatilak eta zaindu, belaunak, erorketaren bat edo beste ikusteko aukera eukiko dugu, baina, bueno, aminik ez duten hartzen.
Eta ez dakigu, dortxala ez diot ikusten, baina honek ere apusturen bat izango zuen, tartean esango zuen, bai ez ni irten hemen Ibai Larrea eta hauen aurretik eurrean. Eta horrela irten da, tropeltxoari, bai? 50 zenbaki iruditu zait, Alex Saramburu, herritarra, beraz, seguru eukiko dituela, lehenengo kontroletik pasa aurrena, edo zeu eukiko du buruan, eta aurrera, Monterrongo parke ederretik barrena sartzen dira mendian, eta 481 korrikalari horietatik aipatu 170 arrasatear daudela gaurre korri gehinez, eta hori ere marka da gero. Izan ere, Debagoiena oso baiara korrikalaria esan behar nuen, baina kirolzalea da, eta horren erakusgarri garbia, Jokin, herri bakoitzak badu bere lasterketa. Azteko, aipatzen dugun Arrasate udalatx, Oñatiarrek badute beraien Aloñako igoera, lasterketa ederra hori ere, Elgetarrek martxoaren 28an jokatuko den hauntzen lasterketa, Aretxabaletarrek ikazkin trail daukate, Gatzagarrak apuntatu dira aurten, Gatza trail egingo dute estrainekoz, eta Eskoriatzarrek bazutelen lasterketa eder bat, ez dakit ezagutzen zenuen, Gabez takarraran, Gabez egiten zena, 11 ekitaldi egin eta gero uste dut 2023an utzi zutela bertan bera, baina marka da gero, herri bakoitzak bere lasterketa. Bai, handia. Hor, herriaren implikazioa, bolondrez ugari, eta ez da erresa ez da, gaur egungo gizartean bolondrez lana, normalean lan asko eginda gero kexak izatea, zoriontzeak baino gehiago, eta bueno, jarraitu dezatela ez da, herri hauek, Antzuolan helengo astean izan genuen. Antzuola ragaztu ditut, Ibai Larrea tarakora eta han izan ginen gainera, Antzuolako 8.000 ikusten, barkatu Antzuolarrei. Eta lasterketa politia, lehengo astekoa ere, beraz, jarraitu dezatela, eta horrek, egia da, bultzatzen duela, ez da, gero herritarren parte hartzea, eta, ikusten dugu, ez da, gaurkoan ere herritar ugari, eta inguruko bailarako herri guztietatik etorritako gehienak izango direla. Eta mendi lasterketak aipatu ditugu, eta korrikalariak ere makina bat eman ditu baiara horrek, eta ematen ari da, hor ditugu esaterako orain, puntaren puntan, munduko honenen artean ari den Malenosa Oñatiarra, lehen aipatu dugun Oiana Kortazar Elgetarra, baina hauek leian ari dira, garai batean beste batzuek aritu zirelako, eta esaterako Zegama Izkorriko lehen irabazlea ere Debagoiendarra izan genuen, Rosa Lasabazter Eskoriatzarra, eta zurekin batera aritutakoak mordo bat, gogoan daukat esaterako Asier Urdanpileta, badakit ez dela Oñatiarra izatez, baina hemen Oñatin errotutakoa da, eta lehen da biziko Zegama horretan podium egindakoa, ondoren etorri ziren esaterako Letamendi anaiak, Zuaitz Espeleta ere, Zuaitz Espeleta, Arrasatearra, Aritz Kortabarria urte askoan ikusi dugu gainera hor korrika, Arrasatearra, ez dakit makina bat korrikalari eman ditu Debagoianak, eta ematen ari da. Oraindik ere, aipatu dugun Malenosa izango da horre izardiz diratxuena, baina Malenen gerizpean ere korrikalari mordoa. Bai, ez da, parte hartzaile ugaritik, maila handikoak ere sortu daitezke, ez da, orduan, kirola oso sustatua daun inguru honetan, bai txirrintan, bai korrika, bai triatloian, segurazki, maila oso altuko kirolariak ditugu, eta, gustoko dute, esfortzuari bildurrik ez, eta, gero horrek sortzen du taldea ere, baten inguruan, maila duen horren inguruan, indar hartzen du kirol horrek, eta, zaletasuna gehitu itea, eta horrek maila ere ematen du, eta zorionez, Arrasate eta inguru hauek maila handiko kirolariak eman dituzte. Errepikatutako irudiak ikusten ari gara, 9:30 jarri da lasterketa abian, gaurkoa 10. ekitaldia da, esan dugu ekitaldi berezia dela, lehen da biziko aldiz zigoko baitute Arrasate udalatxetik lasterketa honetan udalatxeko tontor nagusi hori, 481 korrikalari jarri dira abian, goizeko 9:30, eta errekorra Ibai Larreak ezarri zuen pasaden urtean, hain zuzen ere,
ordu bete, 47 minutu eta 2 segundu behar izan zituen Antzuolarrak, aurten tontor nagusi horretara igota pixka bat geixiago beharko dute korrikalariek, baina ordu bete eta 2 ordu azpitik izango dira hemen, berriz ere Arrasateko plaza honetan helmuga aratuko dira, gehientsuenak, 481 irten dira, bat gelituko da bidean, indarrak ongi neurtzea oso garrantzitsua baita, eta hortxe ikusten duzue, hain zuzen ere, udalatxeko tontorra, sekulako lainoa sartuta dago, lanerako ere ez dira baldintza egokienak, eta lana aipatu behar dugu, gaur elkarlanean ari gerala, bai Arteman, bai Agao, bai Goiena, bai Euskal Telebista, denak ere lanean, eta hasieran Xabi Urtzelai, Goienako lankidea ere izan da, parte hartzaile batzuekin, eta entzun ditzagun parte hartzaile horiek, esan dizkigutenak, lasterketa abiatu aurretik. Ibai Larrea, Iasko txapela defendatzera. Bai, bueno, defendatzea erteningoa, gero ez dakitxe, eta ertengoa no ez, nahi duna, baina, bueno, horta ertengoa bentze. Zela zatoz? Bueno, niko guakin, haber ikustea pixka semuz nahon, oin arte mendikoik ez dotein aurten, pareak karrera inditxut, korros bat eta asfaltoko bat, eta haber honekin mendixan estrenatzea aurten. Udalaitzen azkenengo hastian oso eguraldi ona, ez udalaitzen, Danian, baina, bueno, gaur gabian euri apur bat egin dau, eta, bueno, horrek igual mesede baino kalte? Bai, aurten gaina krestako tramua luzetxua, hor harri artean da denpora geixo pasau bihu, eta igual labana behon leike, bildur puntu horrekin bai, baina, bueno, danen dako iguala izango da, así que, oixe, ez da problemaik. Gozatu. Eskerrik asko. Ainhoa zan, emakumezkoen borroka horretan zeu ere favorito zaitugu. Bai, baina nik hain favorita ez naiz ikusten egia esan da, baina, bueno, gehien bat etorri nahi ondo pasatzea eta zirkuitoa nola inoiz ez deten bidea ezagutzea eta ondo pasatzea. Cross denboraldia amaitu berri dozue, akaso gaur otzailako 28 batzuendako goiz samar izango da? Nere kasuan bai, mendik gutxi ibili naiz, baina, bueno, ze puntutan garen ikustea frogatzea etorri naiz gehien bat. Ba, gozatu. Mi esker. Imanol Goñik estrena hauen Arrasate udalatx, oina 10 edizio, eta ostera birtera puntuan. Bai, zorionak emotera etorri naz, 10 urte, zorizionak. Eta uste dut gaur esatari lanetan ibiliko diene lagunen artean, baten dako favorito ere basarela. Ba, laguna hunditxe izango da, ez dakite nortzuk egongo dizen, anart igual. Bai, bitxu, ba, bueno, ia okazinu dauen eureka segoteko, eta favorito ez dakit, baina, bueno, guk egingo dugu eurie, gogor urtengo gara, eta, bueno, pare bat orduko aleginien uste dute dino mongo dugule gerrapurruet. Ez jateko, baina bai, horre, haber top boss bat edo hortxe burruka horretan. Zer espero duzu topatzia udalatzen? Ez dakit, ze topakoeten, espero dute, bueno, hortxe taldetxu baten edo orkari batzuk azpasatie tontorra, eta bueno, larri bezot espero. Bustitxe gongo dala atxa, kontuz pasau, da, gautxi berakuen, baina itzuleran, hortxe, bueno, ez dakit, disfrutatzen dugu, bai, alegin horretan. Disfrutau ba. Eskerrik asko. Oiana, beste favoritoetako bat, dortzala eskuan, lau zenbakiarekin, ze asmoakin zatoz, Oiana? Bueno, batez ez disfrutatzeko, ze azkenen urteko lehenengo karrera, eta orduan pixka bat ikusteko gorputza zen mutu zaun. Talde politxa batu zarete horrealdekoen borroka horretan, ez da erreza izango. Bai, egia esan aurte nivel altua dago, eta, bueno, betire positiboa da hoi, ez? Lehenengo edizioa da Arrasate udalatxen? Bai, nirea, bai, beste urte batzutan saiatu nez, baina azkenen gauza batengatik beste bategatik enaiz etorri, hasi que bai, lehenengo edizioa. Eta horrek eragiten dago, garaipenaren borrokan ibiltzerako orduan? Bueno, nire esango gotxu natorze, beti gustot izan zait ibilbidea, baina, bai, abertzen muzkotean. Sorte hon ba. Paul, Arrasate udalatxeko laugarren edizioa izango dozu, ze asmorekin zatoz? Bueno, urteko lehenengo lasterket izango da, eta apurrete probetan ia aurren ibiltzeko kapaz garen, eta ez da egit. Mintzaten zaituko gara horre gerrapurrete moten. Aurreko borroka horretan, hainbat lagunen izenak pilatu ditugu, Bai, egitze, favorito bastante etorri, kanpotipe bai, da, bueno, seinale hona da, azkenien bestientzako motivazio puntu apurruet, eta, bueno, gerri moteko prest. Animo.
Badagoeneko zuzeneko irudiak ikusten dituzue, mendian sartuta korrikalariak, aurreko taldetxe horren azkenengo lasterkariak izango dira hauetxek, eta horre kamiseta zuriarekin eta korriarekin ari direnak behintzat, azkarate anaiak izango dira, okerrezpaldimanago, biak ere Arrasatekoak, Aiaramendi korrikalariak taldearekin aritzen direnak, lehen ere aipatu dugu, Asier Azkarate, Euskal Herriko egungo txapelduna da, eta gaur herritarren aurrean, favorito nagusiei lanak emateko gogotsu. Etorriko da, iaz esaterako 5. postua lortu zuen Asier Azkaratek. Hauek ere beste hainbeste korrikalari bezala jokin, bizikleta mundutik datoz, afizionatuetan eta eulen taldearekin ongi aritutakoak dira, eta horrelako kasuak mordoska ikusi ditugu, txirrindularitza lanak amaitu, afizionatuetatik profesionaletara emateko jauzi hori ezin eman, eta korrika munduan sartzeko autua egiten dutenak. Bai, alaxe da, ezta, trail mundua gaztetatik zaila da, aurrera eramatea, eta normalean beste kirol batzutatik eratorritako kirolariak aurkitzen ditugu gehienak, ezta, eta bueno, hor lehen aipatu Azkarate anaiak txirrindatik, Paul Ormatxea bera txirrindatik dator, Alain Santamaria bera Portugalena Portugalen profesionala izandako txirrindulari ohia da. Bai, jende asko dago, gero beste batzuk etorriko dira, futboletik, arraunetik, triatloitik, denetatik pixkat. Eta bueno, hori ari da pixka bat txertatzen ere, ezta? Gaztetatik traila egiten duten lasterkariak ere badaude, aipatu dugu, lehengo astean Antzulan izan ginala, eta bueno, han ja gazteen lasterketa daude, eta bueno, badaude, kirol ezberdinak uztartzen dituzten kirolari asko, baina etorri ziren, ezta? 3 Burgales trail mundua gustoko eta eskola baten barruan hor dabiltzanak, ezta? Eta bueno, pixkanaka, agian Katalunian hori azken ja 20 urteetan ematen den bezala, hemen ere pixkanaka eskola horiek sortuko dira eta izango ditugu, ezta? Gaztetatik mendian darabilten kirolariak. Beste batzuetan ere aipatu izan dugu gai hori eta katalanak aipatu izan ditugu, ez? Katalanak pixka bat aurretik doazen sentsazioa, eta horren erakusgarri garbia orain ere ikusi dugu. Neguko Joko Olimpikoetan, asko Oriol Cardona agian orain ezagutuko zuten, baina guk aspalditik ezagutzen genuen Oriol Cardona, hemen ere Euskal Herrian behin baino gehiagotan ikusi du korrika, kilometro vertikalean zegaman gaiendutakoa da, maratoia ere egindakoa, beste hainbat lasterketetan ere hemen aritutakoa. Katalanak alde horretatik beste kultura bat daukate, beste kultura bat baino gehiago, azpiegitura gehiago dituzte, eta azpiegitura horren fruitua eta lan horren fruitua gero ikusten da, bai Joko Olimpikoetan, edo gaur hemen daukagun Lluís Puigvert gaztea 20 urterekin, zenbat eta zenbat katalan ikusten ditugun, hor badago arrobi bat, Kilian Jornet fenomenoa hor dago, baina Kilianen atzetik lan handia dago, eta gazteak irtetzen dira Arkaitz azpitik ere bai, Katalunia aldean. Bai, egia da, ezta, Kilianek orain dela ja, ez dakit zenbat urte, baina ia 20, ezta, trail eskola batean gaztegia zela eta arazoak izan zituen sartzeko, ezta, federazioak araututako 14 urtekoa ustetzukala, eta bueno, Kilian ja 12rekin edo hasi zenan, eta maila bikaina ematen zuen, eta azkenean onartu egin zuten, ezta, uste federazioko gazte sailean edo, eta geroztik, izango dira 20 urte baino gehiago, ezta, bai federazioak, bai baga bezalako herriek, trail eskola handiak dituztenak, eta korrikalari pilo bat ari direna sortzen, eta oso gaztetatik ja, espezialistak, ezta, kilometro vertikaletan, mendi eskian, eta gero trailean, ezta. Hemen ere ari dira, poliki loratzen horrelako trail eskolak, Tolosa aldean bazabiltzate, lan pixka bat eginez, nola doa proiektu hori jokin? Bueno, azken 2 urtetan edo ja, nahiko sendotuta dago, ezta, baditugu 30-40 gazte, astean zehar Ibonekin eta Iker Karrera bera ere entrenamentuetara gerturatzen dena, eta bueno, sendotasuna hartzen, ezta, aurten ja mendi eskiarekin zertetzela da batzuk eman ditugu, ezta, Joseba Tobarren bitartez,
eta urrungo urtean agian iparreskia ere murgiltzeko nahia dago, ezta? Orduan, gazteak gustora joeten dira, aukera zabala da, ez bakarrik konpetizioari begira, mendiari, naturari, baloreak lantzeari ematen zaio garrantzia, eta gero horietako batzuk bai konpetitzen dute, ezta? Baina ez da konpetizio eskola bat, baizik eta mendi eskola bat, eta Ibon lan bikaina egiten ari da hor, astean zehar, eta seguruna emango ditula bere emaitzak. Ikusiko ditugu bai, horko lanaren fruituak, dagoeneko 3. kilometroan dugu, Arrasate udalatxen 10. ekitaldi hau, gure kamera ere badoa aurrerantza bidean, honako hau oker espaldimanago kamiseta zuriarekin eta gorriarekin ikusten duzuen Aritz Unamuno izango zen, Bergararra, normalean kilometro vertikaletan eta aritzen dene mutila, hauek atzekaldekoak dira, eta hortxe dituzue sailkapenak 3. kilometroan, Gontzal Murgoitio bera, lasterketa buru, baina denak denbora berarekin, 15 minutu eta 20 segundorekin, lehen aipatutako 3 favorito. Gontzal Murgoitio, Puigbert eta Larrea, 15 minutu eta 20 segundu, beraz, 5 minutuko erritmo horretan hasi dira, Aldapagora joateko erritmo bizia, Jokin. Bai, hor daukagu eta talde handia da, 10 bat edo 12 korrikalari badira, eta hoien artean, laugarren Imanol Goñi pasada, denbora berdinean, Oierzu Beldea, Ibai Angulo, Paulo Ormaetxea, Aimar Larrea bera, favorito nagusiak hor dira, eta orain neskak ikusi behar, ez da, laizter izango ditugu hor, azkar doaz, eremua edo lurzorua ederra ematen du, lehen aipatu duzu pena, lainoa, pixka, atzo euria, baina, agian hobe gaur 8-9 gradorekin irtetea, lehengo astean izan ditugun 18 edo 17 izatea baino ez da, nahiko fresko dago. Lurra, bai, egongo da, baina seguruna lokatza egoteko aukera gehiegi ez da egongo, lehen lasterkarientzat, azken arentzat agian, bai, lareun pasatzen direnean eremue batean lokatza handia egiten delako, baina lehen lasterkariek zorua bikain topatuko dutelakoan nago. Aurten ibilbidearen aldaketa txiki bat sartu dute antolakuntzakoek, eta hemen ikusten ditugu. Lehen aipatutako Gontzal Murgoitio lasterketa buruan ikusten dugu, Ibai Larrearekin batera, Gontzal Murgoitio ezkerrean ikusten duzuen hori da, txapela atzerantza jargita eta Ibai Larrea berriz. Beltzez, eta hortxe duzue ibilbidea, hasierako ibilbide zati hau Anporretaraino doan igoerarekin, 7. kilometroan, berriz ere jeitsiera, mehatzerrekara, hortik udalarako bidea egiten dute, eta horrazten da, tarterik gogorrena, udalatxeko tontorrerako bidea, azken zatian gainera kresterio txiki bat daukate, oso teknikoa da, jeitsiera, Asentzioko kanaletik, lehen ere aipatu dugu, Txukurrio bezala ezagutzen dela, baina berez Asentzioko kanala dela, hor buelta handi bat egiten dute, besaidera joan beharrean, eta bukaera berriz, ziztu bizian egitekoa da, eta lasterketak askotan Jokin, Aldapagora baino, Aldapa bera erabakitzen dira, eta hau izan liteke horren erakusgarrietako bat. Gogoan dut, iaz esaterako, Aritz Egeak lanak eman zizkion Ibai Larreari Aldapagora, hortzak erakutsi zizkion, baina azkenengo jeitxieran aixe hartu zuen mendean Ibai Larreak azkarragoa izaki Aritz Egea, aurten erretiro hartuta den Aritz Egea, urretxuarra. Bai, ez da, ondo diozu bezala, Aldapa bera indartxu bukatzeaz gain, teknikoki ere ondo moldatu behar zara, eta indarrak eduki ere bai, ez da, orduan Aldapagora diferentziak markatzea zaila da, egia da hor egon behar dela, boskote horretan egon behar dela, Aldapa bera gero irabazial izateko, 12. doanak zaila izaten du irabaztea, baino goruntz diferentziak hain txikiak direnean, o maila antzekoa dutenean, agian goitik berako teknikotasun horrek bai baldintzatzen du garaipena nork eraman, ezta? Eta lehen urtean argi ikusi zen, ezta? Eguraldi oso traketxarekin, lurra oso labainkor eta lokatza askorekin, Ibai asko zobeto moldatu zen Aritz baino, goien udalatxeko gainean uste eta Aritz biak elkarrekin ziren, baina Aritz aurretik eta helmugan pare bat minutu sartu zizkiolakoan nago, ezta? 3. egin zuen gainera Aritzek, eta 2 minutu bai. 2 minutu eta 10 segundu. Eta hortxe duzue lasterketa burua, hemen azkenengo doan hau, kamiseta gorriarekin, bejondeiola gainera. Imanol Goñi handia duzuen, atxituarra 2015an bera izan genuen hemen Arrasate udalatxen garaie, eta gaur ere hortxe
hautatuen taldetxo horretan sartuta. Bere aurretik ikusten duzuena Paul Ormaetxea da, kamiseta beltzarekin, ondoren Oier Zubeldia, lehen aipatu dugun Gontzal Murgoitio gaur Bixere eta guzti etorri zaigu, eskumak aldean kamiseta beltzarekin ikusten duguna da Ibai Larrea eta guztien buru, katalana Lluís Puigvert lehen ere aipatu dugu, goi-mailako korrikalaria dela, eta berak hartu du orain hor taldetxo horretan tiraka aritzeko ardura. Ibai Larrea kamiseta beltzarekin ikusten duzue, eta gaur bertan enteratu gara, berez Ibai Larrea La Esportibarekin aritu da azkenaldian, aurten Open Trail, Alain Santamariak eta Naiara Irigoienek abian jarritako proiektuaren kide zen, hori ulertu genuen behintzat, baina antza proiektu hori bertan bera gelditu da eta 4 korrikalarik osatuko dute talde berria. Ganixek, hemen antolakuntzako kideak aipatu digunez, Alain Santamaria bera, Naiara Irigoien, Ainhoa Sanz eta Ibai Larrea izango dira talde horretako partaide. Zema kontu, Jokin, trail, mendi lasterketa kontu hauek asko evoluzionatu dute azken urteetan, profesionaltasuna ere sartu da, baina ez korrikalariek nahi beste, hautatu batzuek baino ez daukate aukera, hemendik bizitzeko eta saiakerak egin arren, oraindik ere bide luzea dago, txirrindularitza edo beste kirol batzuen pare jartzeko. Bai, alaxe da, hemen sartu da, dirua, horregatik gaude, gu ere hemen telebistan, esfortzu handiak egite dituztelako, antolakuntze gaur bezalako ekitaldiak aurrera eramaten, sponsorrak ere badaude, baina, oraindik profesionaltasunetik nahiko urrun gaudela, ezta, esan genezake, eta Open Team Trail talde honen sortzaile Ezekiel Bellido ere izan zen, tipo korapilotxua eta zaila berarekin gauzak aurrera eramatea, eta sortu zenean, ez naiz gogoratzen norbaiti, baina urte bete irauten duten, ezta, aipatu nion, eta, diru gutxi egon ohi da, eta diru gutxi hori normalean, korrikalariek jaso beharrean, erdi edo intermediario edo promotore sortzaile Ezekiel bezalakoak daudenean, zaila izaten da, ezta, batek, 4 kontaktu dituelako eta besteak esfortzu, Alain bezalako jendeak esfortzu bai fisiko, bai mental, bai lana utzi eta ontara dedikatzeak sortzen duen energiak ikusten du ezunean, zaila da aurrera eramatea proiektu komun horiek, ezta? Eta seguraski horrelako tirabirak izan ziren, ezta? Aurten Alainen entrevista bat irakurtzen nuen, ezta? Profesional izateari utzi egingo ziola eta prezioa 11.000 eurotan jartzen zuen, ezta? Uste bere buruan elkarrizketa batean, eta gaur egun 11.000 euroko profesionalik ez dago inungo lanbideetan, ezta hori erabateko baldintza duinak ez dira, oso urruti daude profesionaltasunetik, eta gatazkak hor sortzen dira, ezta? Denek dirua nahi eta lortzen ez denean. 3 lasterkarik egin dute aurrera, Ibai Larrea, Lluís Puigvert eta Gontzal Murgoitio ikusten ditugu, eta emakumezkoen erreferentzia ere badaukagu 3. kilometroan, eta Ainhoa Sanz, urretxuarra Ausart, aurretik da, hortxe ikusten duzue, eta atzetik Kabestre eta Zubillaga 17 segunduko tartea besterik ez, oraindik lasterketa hasi baino ez da egin, baina esanguratsua, Ainhoa Sanzek hor hartu duen erabaki une hori aurrera egitekoa, azken urteetan lehen aipatu dugu Ainhoa Sanz gutxi lehiatzen ari zen, kilometro vertikaletan, crossetan, eta ikusi izan dugu urretxuarra, baina mendi lasterketa luzeak eta alde batera utzita zituen, beti lesioekin eta arazoekin aritzen baitzen, eta aurten, ez dakit, berriz ere apustu egin du, mendi lasterketiko apustua, eta gaur Ausart irten da, Ainhoa Sanz. Maila badauka, ezta, esperientzia ere pixkanaka sortzen joan zaiona, eta inungo presio hori gabe, irtengo zen, eta, ikusin behar, ezta, lehen zatia agian berarentzat proposagoa, oso azkarra, gero ikusi behar, mendi inguru zailo hoietan murgiltzean, udalatik gora, nola moldatzen den, eta jetxieran, ezta, Karrodilla Kabestrek badauka, beste heldutasun bat trail mundu honetan, eta, baino mailaz, seguruna, Ainhoa hobea eta guzti izango da, ezta, Karrodilla baino. Karrodilla Kabestre aipatzen dugu, emakumezkoen artean agian bera da favorito nagusia, oso korrikalari
gaztea da, 21 urte baino ez ditu, Hueskakoa da, Estadilla herrikoa, baina Jokinek lehen aipatu duen legez, gazte mailan munduko txapelduna izana, bai eskairruninean eta bai kilometro vertikalean. La Esportiba taldean aritutakoa da ere, iaz Open Team Trailen aritutakoa, aurten bere kontuari da, oraindik ez dute bere Instagramen eta begira aritu nintzen eta ez du jartzen ze talderekin arituko den, eta iaz dagoeneko maila altuko lasterketetan, nazioarte mailan eta Kalamorro Sky Racen esaterako 5. egin zuen, Ibizan jokatutako Espainiako txapelketan maila nagusian 2. egin zuen, 23 urtez azpikoetan noski txapela jantzi zuen, Corendon Trail Tatail Runen Turkian 2. Udan ondoren hankan kolpe bat jo eta bere ilusio nagusia Kanfranken etxean jokatzen zen munduko txapelketan ezin izan zen egon Karrodilla Kabestre, baina hautagai nagusien artean bera sartu behar. Hortxe ikusten duzue, Arrasate goitik nola ikusten den, laino artean udalatxeko atxak ikusten dituzue hor ezkerraldean, 1117 metro dituen mendi eder bezain tentea da. Dakit ezagutzen duzun, Jokin, lasterketan lehen aipatu dugu ezetz, baina bestela paraje hauetan eta ibilitakoa etezanen. Gutxi, urruti ez dugu esango, urrutiago ere juten gara, Pirineota eta Alpeta eta ez dakit irterak ditugu, baina behin izan naiz, ustez, Kepalarreak, hemen Arrasaten bizi den donostiarrak, bera ja Arrasatear sentituko da seguraski, elkartean bazkari bat antolatu eta ustez egun hartan izan ginela. Mendi ederra da, ezpairik gabe, udalatx, tente zutitzen da Arrasate eta Elorrio ere aipatuko dugu, izan ere mugan dago, Bizkaia eta Gipuzkoaren arteko mugan dago udalatx, 1117 metro dituen Gaieur tente bezain ederra. Lehen orain arteko 9 ekitaldietan aurreko tontorrera igotzen zen, gurutzea zeukan tontorra, eta hori ere aipatu behar dugu, gurutzea zeukala diot, izan ere Jokin ez dakit, badakizu, baina gurutze hori gau batean desagertu egin zen. Eta ordutik, hemen Arrasatetik ikusten zen tontor hori gurutze eta guzti, gurutze gabe utzi dute, eta horrelako zenbat salaparta Euskal Herrian ere, garai batean jarri ziren gurutzeak, mendietan, batzuk esaten dute mendiak arbi egon behar dela, beste batzuek ez, eta horre ere badago saltxa. Esaterako Gorbeiako tontorra gurutze gabe oso arraro egingo zitzaigun, baina gero hor dago Hernioren kasua ere, makina bat gurutze zituzten, eta mordoska bat kendu egin dituzte, betiko debatea ez, mendiak arbi mantendu, guk jarritako oroigarriekin txukundu, ez dakit betiko debatea da hori. Bai, gure herrian ere izan zen, ez dakit duain dela zenbat urte, buruntzan, bazean, 10 metroko hormigoizko gurutzea, eta historia esan ez dut gehiago irakurri, baina ernaik bota zuela badakit, eta, salaketa frankismo garaian jarritako gurutzea zela, eta ustet gutxinez egual, nik akatxugari egite ditut, baina, ustet horrelako zehoze ulertu nuela, eta pentsatzet, udalatxekoare antzeko, ekintza bat izango zela nerez jakintasunean, Hortxe, udalatxeko tontor garaiena, ikusten duzu, haizeak ere gogotik joten duela, behelainoa sartuta dago, eta aipatzen ari ginen, lehen beragoko tontorrera igotzen ziren, gurutzea zeukan tontorrera, udalatxeko gurutzea 1971an ezarri zuten mondragoetar batzuek, Angel Balzategi Iregi, Erregetxoren omenez, eta 2024ko urriaren 12an ez ezagun batzuek, moztu egin zuten, eta egun zutabea baino ez da geratzen, eta gainera, paraje naturala babestua denez, Arrasateko udalak eta erabaki zuen, ez dela horre berriz gurutzeri jarriko, kontu gaur, tontor horretxetara igoko dira, 481 korrikalariak, bizkoren artean muga egiten duen tontor horretara, alde batera Arrasate, bestera Elorrio, eta gaur paraje hauek bikain ezagutzen dituen gizon bat, lasterketa buru hortxe ikusten duzu hain zuzen ere, Gontzal Murgoitio, Elorriarra da bera, Elorriokoa beraz paraje hauek bikain ezagutzen dituen gizona, duela 4 urte berak irabazi zuen lasterketa hau, eta gaur gogotxu ikusten dugu Gontzal, hasieratik bere gain hartuz, talde hortan gidaritza eramateko ardura hori, eta gogotxu, Gontzal Murgoitio hautagaien artean sartu behar, nola ez?
Bai, ezta, podionerako hautagai nagusietakoa zen, ezta, Ibai eta Luisekin, baina, bueno, besteak aipatu ditugunak, ezta, Paul Ormaetxea, Oierzubeldia, lehen urtean denboraldi bikaina egindakoa, eta lehengo astean usteet, Iturriotzetik Ernioko Antxine, usteet izena duela kronoigoera edo irabazia. Eta emakumezkoetan arrebak. Bai, alaxe da, bai, alaxe da. Eta, lehen aipatu dugun, Imanol Goñi, ezta, esperientzia handiko korrikalaria, geisten ere oso ona, ikusten dugu, oraindik urte asko lasterketa mundua, baina, bueno, xira ondo jartzeko gaitasuna ez duena erakutsi gaurkoan. Baina, bueno, gazteek, akatsak ere egite dituztela zarrek, eta hor da, Imanol, eredu. Imanol beti izan da, korrikalari berezia, bere erara aritzen den horietakoa, eta xira gerrian lotuta, legezarrean ordoa. Beste denak hor jungo dira, xira estua ongi bilduta, prakartean sartuta, pixua neurtuta, eta Imanol Goñik behira nola daraman xira, baina besten pare, hor egiten du korrika, eta ez dakit zenbat urte dituen Imanolek, baina 40 gora izango ditu dagoeneko. Ni ere saiatu naiz topatzen, banekielako aurrean ibiliko zela, eta ez lortu jakitzea ni baino gazteagoa da. Nik uste 40 eginak izango dituela, eta gaur ondo moldatuko da gaurkoan ere. Aipatu dugu, Ulian 31-47 edorla egin zuela, korrika azkar egitea da. Esperientzia handikoa eta teknikoan ondo moldatzen dena, eta guzti horien artean agian motor gehien duena, eta guzti esango nuke, ez da, ausartuko nitzateke esatea, lasterketa Euskal Herriko ia guztiak irabazi dituena, agian Zegamarekin hor 4 ordutik jeisteko aukeran izan zen, ez naiz gogoratzen ze urtetan, ni ere han izan itzen, eta nire aurretik Andraitzigo, eta gero goiti berakoan Andraitzen pasa nuen, eta ez dakit Andraitzetik bera 10 minutuola kendu nizkion, eta 4-0 egin zuen, ez da, patxalaldi bat izan zuen, baina maila oso handiko korrikalaria, eta Zegama 4 orduko muga horretan egiteko aukerak izan zituena, eta hori gaitasun hori ez dauka edozeinek, eta bueno, hauen pareko gaitasuna duena, ez da, Gontzal, Ibai, guzti hauen gaitasun berekoa. Eta Zegama Aizkorri aipatu duzu, eta aurten estraineko aldiz Zegama Aizkorri egingo duena, hortxe ikusten duzuen, Gontzal Murgoitio da, Ausart aurrera egin du Elorrioko korrikalariak, dagoeneko Anporretako gaina egin dute, eta Meatzerrekara bidean doaz, Meatzerreka 7. kilometro buelta horretan dago, lehendabiziko tarte hau korrika bizi egiteko tartea da, Anporretarako igoera ez dago horra, pista zabaletatik egin dute korrika, orain jeitsiera azkarra, handik udalara joango dira, eta han hasiko da benetako igoera, baina apustu egin du Gontzalek hor taldetxoan joan beharrean, bere burua indartsu ikusi, eta metro batzuk hartuta, aurrera egin du, baina bertan dira, Ibai Larrea, Luis Puigbert, Paul Ormaetxea, Asier Zubeldia, eta Imanol Goñi isilik hortxe doa azkenengo postuan atxituarra, eta hortxe, lasterketa burua, Meatzerrekara iristen, orain Kanpazarko bidea pasako dute, eta udalarako tarte egingo dute, eta hor udalan ziur jendetza bilduko dela, autobusak ere prestatu dituzte, hemen Arrasatetik udalara igotzeko, lasterketa 2 aldiz ikusi baitaiteke, behin gora igotakoan berriz ere bertatik igarotzen baita lasterketa, eta hortxe bidea gurutzatuko duten tartea. Hortxe, hor ere bildu da bai jendea, eta hemen broma gutxi, eta favoritoak, lehen aipatu ditugun favoritoak, pronostikoak betetzen. Bai, alaxe da, ezta, eta, bueno, bai, seikote hori geneukan, agian pixkat atzerago, azkaratean haietako Asier ibiltzeko aukera, lehengo urtean 6 minutura sartu zen uste dut, hoien mailan mantentzeko zailtasunak, baina, hauek bai genitun, ezta, horri ibiltzeko aukerekin, eta momentu zinorrek ez du akatsik egin, ezta. Telebista ikusten ari diren jarraitzaile asko ditugu, eta segituen bidali da, eta WhatsApp, ezta, 42 urte Imanol Goñik, beraz, urte askoia, zango hoiek, lasterketa eta kilometro ugari, baina, daukan mailarekin edo zer gauz egiteko gaitasuna badu gaurkoan, ez da erresa izango, garaipena lortzea, baina, ez nuke, 6 horietatik azkena ez duela egingo, esango nuke.
Ikusiko dugu lasterketak nola evoluzionatzen duen, oraingoz 6 hori lasterketa buru, emakumezkoetan gogoratu, 3. kilometroko erreferentziak ditu, eta horre Ainhoa Sanz, 18 minutu eta 2 segunduko, eta hemen, aipatutako Ainhoa Sanz, eta aldamenean ikusten duzuena berriz, Alain Santamaria, bitxia benetan gaur Errioxarrak hartu duen autua, oraindik ere ez da sasoiko izango, edo agian Euskaldunei beldur pixka bat ere bai, eta erabaki du, bueno, nik lasai gaur Ainhoa Sanzi laguntzeko autu egingo dut, baina egia esan horrelakoetan jokin, laguntza beti da laguntza, baina hemen horberak egin beharra dauka. Korrika hau ez da txirrendularitzan bezala gurpilen sartu eta errez joaten dela bat, ez hemen bakoitzak berea egin beharra dauka. Bai, hemen bakoitza bere egin beharra dauka, hemen aerodinamikak ez du garrantzia askorik, badu zer, baina bueno, ikuste dugu gaina parean doala, arlo emozionalean, ez da, konfidantza eman, animoak eman, ondo doala esan, denborak agian jakinarazi, ze abantaila duen atzekoekin, eta bueno, neurtzen, ez da, indarrak neurtzen lagundu aldio, baina gutxi gehiago, eta hautagai nagusiena agian bera zen, ez da, hasierako izen emateak ikusi genituenean, eta pena gaurkoan, arrazoia ugari izan daitezke, ez da, ez da gola agian sasoiko, beldur pixkat ere bai, urte hasiera da, eta favorito nagusia izan, eta ez irabaztea, eta hor, Oiana Zubillaga, goitik berakoan nola pasatzen dion, orain ikusi behar, aipatu dugu, zona oso azkarretan, Ainhoa bezain trebeak edo honeik ez dela egongo, baina bueno, mendia sartu direnean, jetxieretan agian traketxago ibiliko da, eta Oiana Zubillagak erras pasa dio, beraz udalatik udalatxigo eta urrungo kilometro malda berakoa ere, kosta egingo zaio agian Ainhoari besten pare egitea ikusiko dugu. Oiana Zubillaga duzu irudiotan, anuetarra 27 urte, erizaina da lanbidez eta domusa teknikekin ari da, eta iaz dagoeneko sekulako denboraldi egin zuen Oianak, esaterako Tenerife Blue Trailen 7. egin zuen, Ibizako Espainiako txapelketan erretiratu behar izan zuen, domusa tekniken 15.000ko lasterketa egin zuen, etxeko lasterketa izaki, lasterketa horretan 3. Zegaman 5 ordu eta 15 minutuko markarekin 23. postua lortu zuen, Matterhorn Ultraxen 14. eta Trail Green Suden, Italian jokatzen den lasterketa ederrean esaterako, 4. postua lortu zuen Oiana Zubillagak, eta aurretik Iris Pesei, Natalie Bidel eta Aurora Bosia bezalako korrikalariak izan zituen, beraz, gorantza datorren emakumea da Oiana Zubillaga, eta 4 dortsala gaur kontutan hartzeko moduko dorsala izango da, hasiera batean Ainhoa Sanzek egin du aurrera, baina ikusi dugu ranporretatik mehatzerrekarako tarte azkar horretan Oiana Zubillagak nola jota pasa duen Ainhoa Sanz, gaur Alain Santamaria aldamenean duen korrikalaria, Oiana Zubillaga, eta oraingoz, nik Karrodilla Cabestre pentsatzen duen jokin gehiago izango zela, gehiago arituko zela, eta oraingoz ez dugu Hueskako korrikalari gaztearen berririk. Lehen aipatu ikusi dugu, Montzon gaineko kronoak emaniko denboretan 18 segundu atzetik zijoala Oianarekin batera, eta bueno, Oianak aurrera egin du, Karrodillak nik uste ez duela gainditu Ainhoa, beraz, 2 euskaldunak, ezta, lasterketa buruan. Ainhoa Sanz, ikusten duzu irudiotan, hauek ere lehen aipatu legez, Open Team Traileko partaideak izatekotan ziren, Open Team Trail hori Alain Santamaria izan zen hor sortzaileetako bat, hor ikusten duzu Ainhoa Sanzekin batera, baina antza, aurten, ez dute Open Team Trailean korrituko, eta Naiara Irigoyenek, Alain Santamariak, Ainhoa Sanzek eta Ibai Larreak osatuko dute talde berriren bat, gaur goitik bera beltzez jantzita ikusten ditugu, Maia Arroxak azpitik dituztela, eta pentsatzen dut, hurrengo egunetan izango dugula talde berri horren berriren bat. Gizonezkoetan 6 bat beraz lasterketa buru, eta emakumezkoetan Oiana Zubillaga dugu orain lasterketa buru, eta atzetik Ainhoa Sanz, oraingoz Karrodilla Cabestre, hautagai nagusitzat jotzen duguna atzetik
etorriko da, baina oraindik lasterketa hasi besterik ez da egin, eta kilometroek aurrera egin ala, bakoitzaren doaiek jarriko dute, bakoitza bere tokean. Meatzerrekara iristen ikusten duzue Ainhoa Sanz, gogoratu aurretik. Oiana Zubillaga doia, hortxe ikusten duzue, Oiana Zubillagak dagoeneko oraintxe igaruko du kanparzarko bide hori, eta tarte oso txikia dago batetik bestera, 5 segundu, 10 segundu, besterik ez, oraindik lasterketa esan bezala hasi besterik ez da egin, orain hemendik udalarako tarte egingo dute, eta gero erregetxo bidetik gora udalatxerako tontorraren bila joango dira lasterkariak, eta hortxe sartuko da lasterketa une gorenean, une erabakigarrian, lasterketako tarterik gogorrena eta teknikoena horixe baita, eta lasterketa bizi-bizi, gizonezkoetan jokin, 6 bat, aipatzen genituen hautagai horiek denak batera, eta hemen berriz ikusten ari gara, bakoitza bere lasterketa egitera irten dela, eta Oiana Zubillaga eta Ainhoa Sanz oraingoz protagonista. Bai, biak oso gertu ez da, hor 14 segundu eman digute, meatzerrekako kontrolean uste dut. Gutxiago esango nukenik, Hor, bertan terrenoa ezagutzen dunik eta Ainhoa Sanzetik Oiana Zubillagara 5 bat segunduko tartea besterik ez dago. Era bat irikia ez da, atzetik aurrera Oianak egin du, baina bueno, Ainhoak bere indarrak ere ondo kudeatzen dituela seguru nago, eta bueno, hortxe irikia. Zaila eukiko du agian Ainhoak, gaineko kresteri horretan eta ondo moldatzea agian, ez da? Oianak ikusi dugun lehengo urteko palmaresa ikusita, mendiko lasterketa tekniko ugari egina da, eta bueno, agian hor abantaila izango du, baina bueno, ikusiko dugu, eta politia gutxienez orain artekoa. Eta Ainhoa Sanz, lehen ere aipatu dugu, Imanol Goñik 42 urte, Ainhoa Sanz hain zarra ez da, 36 urte ditu urretxuarrak, baina garai batean puntaren puntan aritutako emakumea da, izan zuen bolada bat jokin, 2019, 2020 buelta horretan, Salomon Etxeak fitxatu ere egin zuen, eta mundu mailan ere lanak eman zituen, esaterako 2019an, Sky Pirineu, Copa del Mundoko proba irabazi zuen, Argentinako munduko distantzia luzeko txapelketan 6. egin zuen, vertikalean ere zegama irabazitakoa da, izan zuen bolada bat oso ondo aritu zena, Ainhoa Sanz, denak harrituta geritu ziren, oso denbora gutxian eman zuen jauziarekin, eta gero lesioak tarteko atzera pauso bat eman, eta crossetan eta kilometro vertikaletan ikusi dugu gehiago, eta begira zer, eta aurtengo denboraldian berriz ere distantzia luzean, edo maratoi erdia distantziatxoa bada, eta berriz ere hemen daukago Ainhoa Sanz. Bai, nik uste urte batzuk hor, trail mundutik urrun egon dela, baina bueno, lehengo urtean egin zuen ez da, Espainiko txapelketan nik uste 12. egin zuela, kilometro vertikalean egiten zen da 6. Bueno, ja hasiko zen agian mendira gerturatzen, eta bueno, jarraikortasun hori eman dio, eta otsailean hemen dugu ez da, eta ea laguntzen dioten, lesioek, minek, ez da erresa izaten, seguraski, kirolari batzuk badira inoiz hausten ez direnak, eta Ainhoaren kasuan hauskorragoa izango da, eta kontu gehiagorekin ibili behar, ez da. Udalako irudiak dituzue hauek eta gizonezkoak segidan izango dira bertan, hortxe ikusten ditugu, eta hemen Ibai Larrea. Hemen da Antzuolarra, jodu erasoa Ibai Larreak, bertan dira Gontzal Murgoitio eta Luis Puigvert ere, atzetik jarrika Paulo Ormatxea, Zubeldi ere hor ikusi dugu Oiar Zubeldia, eta pixke bat atzean gelditu dena Imanol Goñi izango da, lehen 6 bat genuen lasterketa buru, Ibai Larreak egin du aurrera, Ausart, Antzuolarra, osongi ezagutzen du terrenoa, azken 2 ekitaldietan bera gaiendu da, eta udalako paso horretan, oraindik ere bertan ziren, lasterketa erabat irekita. Hemen Aimar Larrea, eta hortxe, Imanol Goñi. Aimar Larreak ere atzetik aurrerak egin du, Aimar Larrea Ibairen anaia da, hauek Irala Torre baserriko seme hauek badute zerbait, Ekain Larrea ere bikain aritzen da, gehiago asfaltoan,
Eta esaten ari nintzela, larreatarrek badute, aitarekin ere izan gara, eta ez da aitaren edo amaren geneak diren, baina badute doai berezi bat korrika egiteko larreatarrek. Hemen Ibai Angulo, Azpeitiarra, hau ere gaztea da oraindik baina maila bikainean ari dena, domusa teknikekin aritzen da, eta ez dakit hor 7., 8. postu horretan pasako zen. Hauek asfaltoa utziko dute, Meatzerrekatik udalara doan tarte horretan, hor baserri horretan dagoeneko bere egiten du bideak, eta hortik gorantzako bidea hartuko dute segidan, udalarako bidea, Aldapagora eta Oiana Zubillaga, eta atzetik jarraika Ainhoa Sanz ikusten dugu. Hauek udalako irudiak dira, gizonezkoak ari dira poliki-poliki, udalako tarte horretatik pasatzen, eta emakumezkoetan, oraingoz, Oiana Zubillaga eta Ainhoa Sanzen arteko buruz-burukoa. Ez dago distantzia hundirik, begibistan dauka Ainhoa Sanzek Oiana Zubillaga, aldapa piko bat igo behar dute hor, nola, boldatzen diren. Eta Meatzerrekako kontrolean, 3. Karrodilla Kabestre ikusten dugu, Oianatik 50 segundura, bada alde pixka bat, baina ez zain beste, eta ikusin behar, ez da, hemendik gorako lana nola burutzen duten, ez da, 3 lasterkari emakumeazkoak. Udalan azkarate anaiak ere ikusi ditugu, Asier Azkarate 4 hilabete geldirik egon da, belauneko minarekin, eta horrek ere erasango zion, noski, Arrasatearrari iaz 5. postuan helmugaratu zen, egungo Euskal Herriko txapelduna da Asier Azkarate, eta aurten lanak izango ditu, 5. postu hori errepikatzen, Arrasate udalatxeko aurtengo berritasuna tontor horretara igotzea da, neutralizatutako tontorra da, horrez da ikuslerik izango, ez da aurreratzerik izango, tarte benetan zaila da, kresterio txiki badauka, eta hortxe duzu, hain zuzen ere ezkerraldean, udalako igaro bide hori ikusten duzue, eta hortik nola igoko diren, erregetxo bidetik, udalatxeko tontorrera, gero Asentzioko kanaletik jaitsiko dira, Gongetako minetaruzko bidea hartuko dute, aurten ez dira Besaideraino joango, korrikalariak, berriz ere buelta eman, eta hemen udalatik pasako dira, Asier Larruzea hor, atzetik jarraika sortu berri den Raos taldeko korrikalari bat, hau Borja Uterga, Aiaramendi taldeko korrikalari gaztea, eta hemen ibilbidearen mapa gaur baino eguraldi hobiarekin gainera, Jokin, horre ederki asko ikusten da udalatxeko tontorra, Anporretarako bidea egin dute lehen da bizi, hortik Meatzerrekara jaitsi dira, emakumeak hortxe dira tarte horretan, Meatzerrekatik udalarako tarte horretan, eta gizonezkoek berriz ekin diote udalatik udalatxerako bide horri 12. kilometroan kokatuta dago udalatxeko tontorra, baina hortik helmugar arteko bidea luz egiten da Jokin, beste 10 kilometro dira, 10 kilometro azkar, indartxu egonez gero, hortxe erabakiko da lasterketa, Aldapagora bai, bakoitzak bere indarrak erakutsi beharko ditu, bakoitzak bere kartak mai gaina jarri, baina jeitsiera horretara indartxu iristen denak badauka gero non emana. Bai, nik uste dut momentu erabaki gorrian sartu direla, ez da, orain udalatik, udalatxeko gain horretara, aurten errekor berria izango delakoan nago, ez da, Joseba Iglesias edo premio berezia ematen dute, ez da, trofeoa, eta orain arteko errekorrak 21 minutu eta 26 segundu ustet Gontzaleko 2022an egin zuena, aurten goraino igoaz, minutu batzuk gehiago beharko dituzte, errekorra hau egiteko, eta hurrengo kilometroko jetxi hori zaila izango da, eta hor jokatuko da, edo hor apurtuko dela seikote hori, ez da. Oraingo 3 kilometro hauek, ja mendi gune tekniko xamarrean, eta hor aurrean ateratzen dena, udalatxeko jetxiera egin da gero, zaila izango da aldaketa askorik ematea. Jokinek aipatu bezala, udalatik udalatxerako tarte horretan, Joseba Iglesias sari berezia emango du Mondraitz Kirol Klubak, talde antolatzaileak, 2010ko otsailaren 28an hil zen Joseba Iglesias udalatxen bertan, eta haren omenez ezarri zuten horre sari berezi hori,
sari berezia ezpairik gabe, eta udalatik, udalatxeko tontorrera azkarren igotzen den gizonezkoak eta emakumeak, sari berezi hori eramango du etxera. Udalako igaroguneko irudiak dituzue hauek, dagoeneko lehendabiziko gizonezkoak pasa dira eta emakumezkoak ere bidean izango dira. Gogoratu emakumezkoetan, Oiana Zubillaga datorrela lasterketa buru, bertan, 10 segunduko atzerapenarekin Ainhoa Sanz, gaur Alain Santamaria Errioxarra launtzen ari dene Ainhoa Sanz, eta 3. postuan, atzerago Kabestre, guk hautagai nagusitzat jo dugun emakumezkoa, oraingoz lasai antzean, ikusi dugu, hori ere izan daiteke taktika bat, Kabestrek jakingo du, hemen aldapan on dagoen, lehengani antolakuntzakoak ere esan digu, atzo aritu zela ibilbidea ikusten, beraz lehenago etorri, ibilbidea ikusi, eta profesionaltasunez jokatu du, Karrodilla Kabestrek, eta pentsatzen dut, esango zuela agian, hasieran lasai antzean joango naiz, gero badago eta non emana. Bai, badago emana, ez da, esan dugu lehen mutilek, ez dakit bat 55 ingurun mugituko direla, ziur naiz neskek, 2:20 gora egin beharko dutela, ez da, orduan, lasterketa maratoi erdi bada, baina luze xamarra bihurtuko dena, eta, ikusten dugu, ez da, 8. kilometro arte oso erritmo azkarretan jundirela, 40 minututan sartu dira, eta hurrengo 3-4 kilometroak askoz motelagoak izango direla, ezta, eta beste 40 minutu pasako dituztela, 3 kilometro egiten, ezta. Orduan, minutu bateko aldea ez da alde nabarmena, eta lasterketari buelta handia eman diezaioke, indarra gordetzen jun bada, ezintasunagatik gelditu bada atzean, seguraski handitzen jungo dira, errenta horiek, baina, indarrak ondo kudeatu, energia gorde, eta azken ia 2 orduko lana dauka udalatik aurrera, edo mehatzerrekatik aurrera, itzuli dezake, ez da oraindik lasterketa, baina, ikusin behar nola igotzen den udalatxeko gaino inetara. Udalatx tontorreko irudiak dituzue hauek, lantalde zabala dago honen atzean, kamara mordoa, eta oinez, korrikalarien atzetik joango direnen artean, Xavier Macías eta Iñigo Altzola, hemen Arrasateko korrikalaria ere izango dugu. Hain zuzen ere 2023an Arrasatetik udalatxerako tontorrerako errekorra ezarri zuen Iñigok, 5 kilometro eta 700 metroko distantzian, 910 metroko gorantzeko desnibela, 29 minutu eta 24 segunduan ezarri zuen Iñigo Altzolak. Indartxu dago, gainera Iñigo Altzola, Antzolan ikusi genuen, pasaden astean Antzolako 8.000etan, eta irabaztea lortu zuen Iñigo Altzolak, eta gaur dortxal alde batera utzi, eta korrikalarien atzetik korrika egiteko prest dago, gero bere irudiak ikusterik badauzkagun. Bai, gaurkoan ere irten balitz, seguruna seikote horretan izango litzateke, ez da, aurreko astean Antzuolan erraz irabazi zuen, jetxieran asko estutu gabe, maila handiko korrikalaria da, eta 2 orduan izugarrizko maila eman dezakena, ez da, gaurkoan zalei aukera politia emateko prestutasuna aurkeztu du, eta hor izango da, ez da, Ibai Larrearen atzetik sufrituz. Eta hemen Oiana Zubillaga, hortxe ikusi duzu, kamiseta urdinarekin eta naranjarekin, eta bertan Ainhoa Sanz, 3 segunduko tartea besterik ez dago, lehendabiziko emakumezkoen artean, lehen ikusi dugu, Oiana Zubillagak nola aurreratu duen, eta hemen bertan da, hau ere, 15 segundu, eta honek agian lehen aipatu duguna, ibilbidea eta atzo pixka bat ikusiko zuen, eta esango zuen, hemen eman beharreko tokia udalatik udalatxerakoa da, eta gero ere badaukate non korrika egin, eta bertan dira, 3 emakumeak, 11 segundu, 3 artean, beraz emakumezkoetan ere lasterketa bizi daukagu, erabat irekia lasterketa ederra ikusten ari gara. Aurtengoa ekitaldi berezia da, 10. urteurrena bete du Arrasate udalatx mendi lasterketak. 2015an abian jarri zen lasterketa, lehendabiziko ekitaldi hartan Imanol Goñi eta Oiana Kortazar izan genituen garaie, urrengo urtean 2016an berriz Aritze Gea eta Aitziber Ibarbia, 2017an Markel Urigoitia eta Oiana Azkorbe Beitia gailendu ziren, 2018an Julen Larruzea eta Ane Zabala, Arrasatearra, 2019an
Asier Larruzea eta Oian Azkorbe beitia, ondoren ditxosozko pandemia gaitik, hor beste emakume bat, eta bi dortxalarekin, nik uste, eta bi dortxala pentsatu dut zela, baina nik uste Nerea Urteaga izango zela, bai, laugarren postuan Nerea Urteaga, 12 dortxalarekin, Zumaiarra, aurten kobaz, estoako mendi lasterketan gaienduta etorri da Nerea Urteaga, otsailaren 8an jokatu zuen, eta 2025an ere lasterketa ederrak jokatu zituen, esaterako Bertxin Estrenen, Leitzarango eskaietan gora egiten den lasterketan bera gaiendu zen, baita Zumaiako flish trailean, etxean, Txandexa traien esaterako Espainiako Federazio Autonomikoen txapelketan 3. postua lortu zuen, promesa mailan, Aretxabaletako ikazkin traien ere bera gaiendu zen iaz, eta Nerea Urteaga, beraz, 4. postuan dagoeneko pixka bat atzeratuta, hor garaipeneko lehiatik agian kanpo, baina lasterketa ederra egiten ari da. Nerea Urteaga ere. Denborik ez dut ikusi eta ez dut hartu, pare bat minutu izango ziren, beraz, bueno, oraindik gertu, burutik, eta Carolina ikusi dugu, ez da, nahiko fresko, nola gelditu den, ura hartzera, eta, bueno, hori seinale hona da, ez da, itxuan ez doan seinale, eta agian lasterketa kontrolatuz doan seinale, ez da, eta 23 segundu markatzen digu hor, udalako kontrolean, beraz, bai neska zein mutiletan lasterketa erabat irikia. Hortxe dituzue udalatxeko azken tarteko irudiak, hor lehen esan dugu, neutralizatuta dagoela lasterketa, ezin izango da. Ikuslerik izan, hemen bai, ikuslean dana ikusten dugu, udala inguru horretara, autobus zerbitzu ere ezarri dute, hor lasterketa berritan ikus daiteke, batean udalatxera gora egiten dutenean eta bestean berriz dagoeneko arrasatera bidean azken tartean sartuta izango direnean lasterkariak. Margarren ekitaldia dugu hau eta ekitaldi berezi hau borobiltzeko, Mondraitz klubak aurten tontor honetxetara, 1117 metro dituen tontor honetxetara igotzea erabaki du lehendabiziko aldiz lasterketa, baina hor ezingo da, tarte horretan ezin izango da korrikalari bat bestearen aurretik jarri. Horrelakoak Aloinan ere ikusi ditugu, horre Buitreaitz eta Akaitz tarte horretan ere soka bat eta jartzen dute, eta tartea neutralizatzen dute, eta erabaki egokiak dira jokin, azkenean hor lortutako denbora ez doalako inora, eta arrisku puntua dagoelako beti. Bai, ikuskizuna bai eman behar da, baina bueno, segurtasun baten barruan, ez da, orduan leku teknikoetan eta sartzea bai da politia, bai da exigentea, ikusteko, eta korrikalaria berarentzat ere erronka politiak dira, ez da, horraitz tartean ondo moldatzea, baina bueno, beti ere segurtasun baldintza batzuk lortuz edo berenagatuz, ezta? Orduan, bueno, zentzuduna da hartutako erabakia, bestela bakigu kirolaria nola izaten den, ezta? Buru belarri sartzen dela aurrera egitean eta bueno, izan daitezke ezta istripularriak, beraz hoiek eragoztea lehen helburua. Arte mugatu horretara sartu aurreko irudiak ere ikusi dituzue eta hortxe ziren zaleak, nola ez? Hauek ez dute hutsik egiten eta gaur fresko egin arren, horre 5 gradu izango dira, udalatxeko tontorrean, ikusleak ere gerturatu dira eta txamarra, bokadilloa eta zatoa esan behar nuen, baina ez dut zatoarekin dagoeneko inor joaten denik mendira baton bat izango da, baina orain gehiago izaten da motxila txikia, flaska, barrita eta horrelako kontuak, eta jendea zaizai eta gogoan izan, lasterketa burua lehen udalan ikusi dugu, eta segun hortxe, Ibai Larrea ikusten dugu lehen dabiziko postuan kamiseta beltzarekin eta Luis Puigbert, bertan aurretik izan gara Ibairekin eta esatzen zingun, jode, Luis Puigberti ez diot sekula irabazi. Birritan edo egin du elkarrekin lasterka, bat gogoan dut Zegamako kilometro vertikalean izan zela, Junet, Luis Puigbert eta Ibai Larrea izan ziren, lehenengo 2. eta 3. urren ezurren, eta gaur hemen da, Ibai Larrea azken 2 ekitaldietako irabazlea,
azkenengo tarte horretan sartuta, baina bertan dauka jarraika Luis Puigbert. Luis Puigbertek ere badaki nori jarraitu behar dion, eta bien arteko lehia ikusgarria ikusten ari gara. Bueno, bai, igotzaile aparta, ez da, Luis Puigbert bera, Ibai ere, eta gero ikusi behar, jetxiera, ez da, jetxiera, ez da, erresa, kilometro oso batean, Udalatxetik bera, eta hor ikusi behar, ez da, Gironako mutil oso gaztea nola moldatzen den, ez da. Gaizki ez da moldatuko, zeba lasterketa olla Nuria irabazi zuen, eta baditu lasterketa zailak irabaziak, baina, bueno, Ibai badakigu, ondo moldatzen dela, trebea dela jetxieretan, beraz, gaitasuna eukiarren, arlo tekniko horretan pixkat kale egin, eta Ibai Antzuolarra irabazle ikusten dugun, ezta, eta aldea atera dute, ezta, nik uste ja 30 segundu edo, hor metro gutxian segundu asko pasatzen dira, eta hirugarrenik ez da azaltzen, eta hor arnaz hotxak ere bai, ezta, sufritzen doazen seinale. Nik uste dut arnaz hotxa, baina kamararena dela, Kamararen ere aipatu dugu, eta ez dira nola nahiko kamarak, Batetik Inigo Mazias eta bestetik Altzola Arrasatearra. Eta hor ikusten dugu hirugarren Gontzal, nik uste dut Gontzal zela kamiseta urdin berde moduko horrekin, baina seinaleak utxe egin digu, Gontzal izango zen agian, Elorriokoak badaki zer den hemen irabaztea, ez, Oier Zubeldia da. Amezketarra dator hirugarren postuan, hau ere sasoi puntu bikainean da, Kobazko Batraien irabazita dator, baita Herniorako errekorra ezarrita, Iturrioztik gora egiten den Herniorako kilometro vertikale horretan, eta hemen lasterketa burua Ibai Larrea eta Luis Puigbert, Arrasatetik Udalatxerako tarte gogorrenean sartuta dago lasterketa, beretan irudi ikusgarriak ikusten ari gara, hor belainoa sartuta dago, pena, dron irudiak eta ezin ikusi izana, bestela horre irudi ederrak izango ziren, eta lasterketa zabal-zabali daukagu, bi hauek aurretik, kamiseta beltzarekin ikusten duzuen Ibai Larrea Antzuolarra eta Luis Puigbert, Gironako mendikorroikalaria, eta atzetik Oier Zubeldia, jarraika hortxe duzu, ezkerraldean ikusten da, Oier Zubeldia. Alde desente atera diote ja Oierri, Oierrek laugarrenari ere baiet esango nuke, 40 segundu seguru, bi lehenengoak Oierri ateratze dizkiotenak, eta Oierrek beste agian laugarrenari, eta online Luis bera, ez da, Ibai estutzen, eta ikusiko dugu. Mankuleko parajean sartuta doa lasterketa burua, hor Udalatxeko igoera erregetxo bidetik egiten da, eta horrelako belardi inguru horri Mankuleko parajea deitzen zaio, horre korrika egiteko modua ere badaukate, eta Luis Puigbert estutzen ari da Ibai Larrea, tarte txiki bat atera dio Antzuolarrari, Antzuolarrak ongi ezagutzen du ibilbide hori, kontutan izan, tarte honetan ezin diola batak besteari aurre hartu, beraz bata bestearen atzetik joatearekin, hori da, estrategiaren parte izan daiteke hor aurre hartzea. Hemen eskumak aldean berriz Gontzal Murgoitio ikusten duzue, Bixera eta guzti etorri dena, eta atzetik jarraika, Paul Ormaetxea, beraz, bi gizon lasterketa buru alde batetik Luis Puigbert eta Ibai Larrea, atzeraxeago Oier Zubeldia eta Oierren atzetik beste bikote hau. Gontzal Murgoitio eta Paul Ormaetxea. Aldapa gogorra dago hor, dena dela hauek korrika egiteko auto egiten dute, Jokin, beti aipatu izan dugu, ez? Hor badaudela bi teknika, esan dezagun, batzuk orain ikusten dugu bezala korrika txikian aurrera egitea nahiago dute, erritmoa ez apurtzeko edo, eta beste batzuek berriz, oinez, pausoa luzatu eta ia erritmo berean joan ez egiten dute aurrera, bi teknika desberdin. Bueno, erritmoaren arabera, ez da, minutuko 12 kilometro 12 minututan edo botatzen badezu, hortik aurrera oinez jute agian ekonomikoagoa,
Baina agian azkarrago doaz, hor ikusten da Luis eta Ibai errex doazela korrika, horra aldiz oinez, agian zona teknikoagoa o aldapa gehiago, eta bai Gontzali eta Pauli ikuste zitzaien ja, ezta, hortxe ritmoa motelagoa agian oinez junda ere beraien pare juteko moduan, ezta, gune horretan. Hemen ikusten dituzue ikusleak, zaleak, bultzaka, hauxe izango da azkengo tartea. Hor jendea izango dena, bukaerako tartea neutralizatuta dago, beraz, Luis Puigvert izango da lehendabiziko postuan udalatxeko tontorrean, izan ere tarte horretan ezin da aurreratu, beraz, Ibai Larreak, Luis Puigvert jarraitzearekin nahikoa izango du, eta gero berantzako bidean, Txukurrillo bezala ezaguna den tartean, baina Asentzioko kanala da berez jaitxiera, eta hemen Oier Zubeldia ikusten duzu hor jende tartean sartuta, eta amezketarrak ere oraintxe hartuko du tarterik teknikoenerako bidea. Oier Zubeldia ere indartsu dator benetan, iaz ere sekulako denboraldia egin zuen, bai Euskal Herri mailan eta kanpoan ere maila bikaina erakutsi zuen. Oierrek Euskal Herriko txapelketan ere ikusi genuen, bigarren egin zuen, hain zuzen ere Asier Azkaratek hartu zion aurreak Aldamesen, galdu egin zen Oier Zubeldia, hori ere lasterketaren parte da, eta gero kanpoan jokatutako beste lasterketa batean, odolkia Gordainetan, Alain Santamaria eta Gontzal Murgoitio galdu ziren, eta horri eskerrak Oier Zubeldiak bai Alaini eta bai Gontzali aurrea hartu ahal izan zioten. Eta hemen ikusten duzue, Luis Puigvert azken tartean sartuta, Kresterioko aiztarte bihurri horretan, baina bertan da Ibai Larrea, Antzuolarrak ere badaki, ez daukala Luis Puigverten erreferentzi hori galdu beharrik, oraingo tarte honetan ezin da aurreratu, beraz, Luis Puigvert izango dugu lehendabiziko postuan Arrasate udalatxeko tontor garai horretan, dagoeneko lasterketa hasi denetik ordu bete, 7 minutu eta 8 minutu, oraintxe ordu bete eta 8 minutu, beraz, ordu bete eta 10 minutu buelta horretan izango da Luis Puigvert tontorrean, eta tontorretik bera izango dute oraindik ere lana, gogoratu 12. kilometroan kokatuta dauela, hortxe duzue. Luis Puigvert eta bertan da Ibai Larrea. Biak elkarrekin, orain hor bukle antzeko bat egin beharko dute, eta 25 minutu ingurun igo dielakoan naho. 0:8:25. Hartu dute referentzia gutxi gora bera. Eta udala 44 minututan direla jartzen du hor pantailan, beraz, 24 minutu inguruan igo dira. Eta aldea esan dugu, ez da, 40 segundu ingurukoa izan zitekela, agian gehiago, ez da, minutu bat ere izan daitezke goien Oierri ateratzen dizkiotenak, eta agian beste bi, Gontzali eta motelago zijoaztila zirudien eta. Ez dira tarte handiak, baina hauen maila ikusita, aurretik doazenen maila ikusita, zaila. Oier Zubeldia edo Gontzal Murgoitio hor irabazteko lehia horretan sartzeko, ez, Jokin? Bai, jakin da, ni Luis Puigvertek zema geisten duen ez dakit, baina Ibaiek azkar geisten duela badakit, Oierrekin Zaldibian izan itzen behin eta... Minutu bat, tartea. Ezen oso azkar jetxi, beraz, kosta egingo zaio, Ibai gerturatzea. Hau Aritzunamuno Bergarara da, kilometro vertikaletan eta zaildutako mutila, gaurre maratoi erdi honetan, 22 kilometro ditu, Arrasatetik udalatxeko ibilbide gora beratxua, ibilbide zailea, 1400 metroko gorantzako desnibela duen ibilbidea da, eta tontorrik garaiena hortxe ikusten duzuen udalatx, Arrasate eta Elorrio artean kokatuta dagoen kareharrizko tontorra eta ongi ezagutzen duena, iruditan duzuen, Gontzal Murgoitiok, Elorriarra izaki, 25, minutu eta 45 bat segunduko atzerapenarekin, hor Paulo Ormaetxea ere bertan, hauek dagoeneko irabazteko lehiatik kanpo esango nukenik, minutu eta 45 segundu askotxo da, baina oraindik ere
podiumerako saltxa horretan bai? Bai, podiuna nahiko irikia oraindik, ez da, Oierrek Gontzali 45 segundo ateratze dizkio, ja burua harrapatzea zaila, ez da, ja ia 2 minututara ari dira joaten, eta hemen Imanol, baita ere ja Goixamarrean. Imanol Goñi, Goixamarrean baino esango nuke, Jokin, tarterik teknikoenan sartzera oraintxe jendearen babes artean, beraz, pixka bat bera egin du Imanolek, Gogor irten da, hautagai nagusien atzetik eta pixka bat bera egin du Imanol Goñik, horre 5 minutu galduko ditu, oraindik ere horre lana dauka egin beharra, kresterio zail horretan Imanol Goñik, baina ez diogu gehiago eskatuko mutilari, 42 urterekin horrela aritzea, ez da gutxi, firmatuko genuke. Bueno, segurazki errepidean ibiliko da, ez da, buru belarri, eta ez bazara mendian ibiltzen, nabari txutzen da, ez da, giardurak lan berezia behar du eta espezifikoa mendian ondo juteko, eta badakit, ez da, beste 10.000-koren baten bila zebilela ulia eginda gero, beraz, agian, Aimar, hemen, Aimar Larrea, bai. Ibairen anaia, topa marrarretan sartzeko leian, gero ez dagin hor pasaden, hau Ibai Angulo duzue, Azpeitiarra, Domusa teknikekin aritzen den Azpeitiar gaztea, Euskal Herriko lasterkari honentsuenak ditu gaur hemen, Arrasate udalatxeko, eta hemen jeitxieran aurretik Ibai Larrea, ez dago urruti Luis Puigvert, eta orain hor ikusten duzue Asentzioko ermitaren aztarnak dira horiek, 16. mendeko monumentua da hori, eta orain Txukurrillo izenez ezaguna den bide hartuko dute, baina berez Asentzioko kanala da hau. Etxiera oso azkarra da, teknikoa, baina aldi berean oso azkarra, horrelako zigzag azkar batzuk egiten ditu. Eta, bueno, Luis bera ere ondo moldatzen, ondo moldatzen. Así que, hemendik bera badaukate oraindik, jetxiera, baina, bueno, ez badio hor apurtzen, agian bien artean jarraituko dute azken zati azkarra. Gorako erreferentziak ere baditugu, Joseba Iglesias saria beraz Luis Puigvertzentzat izango da, 23 minutu eta 28 segundoan bota du udalatxerako tarte hori, bigarren postuan Ibai Larrea, 23 minutu eta 35 segundurekin, eta laugarren berriz, Oier Zubeldia, 24 minutu eta 28 segunduko markarekin, ez dira ez nolailaiko markak, etxieran bizi sartuta Ibai Larrea, atzetik Luis Puigvert, Oier Zubeldia ere nahiko alanekin, esaten zenuen Luis Puigvert ongi moldatzen dela jeitxieran, baina nik uste dut Ibai Larreak beste puntutxo bat baduela, Jokin? Bai, sufriarazten ari zaio, eta bueno, eta hor energia asko galtzen da, hor atentzioa, ezina, dena pilatzen da, eta gero zona azkarrean ere hor gastatutako indarrak batzutan falta izaten dira, eta Ibai hor estutzen ari zitzaion, eta nahiko lan bazuen bai begibistan jarraitzen. Eta Imanol Goñi ikusi dugu, eta 7 minutuko tartea bai, beraz, Imanol Goñik txakalalde txikia izan du hor, udalatxerako tarte horretan, tartea handia atera diote. Hor Asier Larruzea ere ikusi dugu, Asier Larruzea gaina hemen irabazitakoa da, 2019an berak lortu zuen garaipena gizonezkoetan eta emakumezkoetan berriz. Oiana Azkorbe Beitiak, gogoratu lasterketa buruan Ibai Larrea dela, azken 2 ekitaldietako garaia da Antzuolarra, aurten 3. bila, hemen Oier Zubeldia ikusten duzue amezketarra, hor Asentzioko kanalean barrena sartuta doa, jeitxiera azkarra da, lokatza apur bat ere izango da, kontu zibiltzeko moduko jeitxiera da, eta ondoren, jeitxi eta gero, ematen dutena berantza dela, baina hor badago, gorantzako tarte txiki bat ere, nahiko tarte traketxa da gainera, harri artean eta egin beharrekoa, eta luz egiten da, ematen du Arrasate udalatx, ematen du, bueno, behin udalatxera igota, lasterketa eginda dukat, baina ez, oraindik lan handia gelditzen da, 10 kilometro dira, udalatx tontorretik Arrasateko helmugar artekoak.
Bai, ia 50 minutu pasako dituzte, ezta, eta bai, hor 13 behin aldapa handia jetxita gera, 13 kilometrotik aurrera pixka goruntz egiten du, ez da malda handia, baina bueno, leku traketxa da, eta korri egin behar da, eta hor, bueno, ez dira segundu asko, baina bueno, dozena bat segundu bai, eta sufritu seguru Luis bikoitzari dela sufritzen, ezta? Dron irudi ederrak ikusten ari gara, eta hor ikusten da, bakoitzaren abilezia, Ibai Larrea bikain jaisten ari da, baina Luis Puigvert ere moldatzen da bai. Bien arteko buruz burukoa, Ibai Larreak bikain ezagutzen du terrenoa, azken 2 urtietan irabazitakoa da Antzuolarra, eta 3. biladoa bere lehendabiziko mendilasterketa da. Aurtengo denboraldian, iaz apirilean jokatu zen, Arrasatetik Udalatxerako mendilasterketa hau, aurten goiz dator, otsaila bukaera honetan, eta krosean bai ikusi denuen, Ortuellako krosean, Euskadiko txapelketan lehiatu zen Ibai Larrea, 4. egin zuen, bere anaiak, Ekainek irabazi zuen proban, hain zuzen ere, eta tarte traketxea da, azken hori ere hor harri artean, eta hemendik erreza ematen du Jokin, baina hor jeitsiera oso traketxa da, tarte batzuetan jende normalak 4 hankan egiten dituen tarteak ere badaude, horko bukaera hori, oso traketxa da, eta ongi Ibai Larrea, hau ere gizon segurua da, ez dauka gora bera hundirik, beti erregularra, beti ongi aritzen den mutila da. Bai, maila izugarria du, eta bai, ondo diozun bezala, beti puntu honean aurkitzen da, eta irteten denean beti maila ematen du, ezta, eta oso zaila da berari irabaztea, ezta, gaur egun agian Euskal Herrian daukagun korrikalari oberena, aipatu dezakegu distantzia honetan gutxinez, maratoiik eta nik uste ez duela inoiz egin oraindik, gero ikusin behar, ezta, 2 ordutik 4 ordura asko aldatzen da, metabolismo ezberdinak sartzen direlako ja lan horretan, baina 2 orduko lasterketa batean Euskal korrikalaririk oberena dela esan beharko genuke, ezta. Ibai Larrea gainera gaztetatik Goierri Garaia klubean aritu da, eta jakin izan dute, adinari zegokion distantzian lehiatzen, poliki eraman dute, oraindik ere aurten ez da arituko, Zegama Aizkorrin, esaterako Gontzal Murgoitiok aurten egingo du pauso hori, baina Ibai Larreak oraindik erabaki du ez dela unea, eta hemen emakumezkoak ikusten ditugu, eta orain bai, biak batera, begira, Oiana Zubillaga eta Karrodilla Kabestre ikusten ditugu. Lehendabiziko postuan, Karrodilla Kabestek atzetik aurreraka egin du, baina eusten ari zaio Oiana Zubillaga, behonde jola, Oiana Zubillagari lasterketa bikaina egiten ari da, eta hemen Karrodilla Kabestre estutzen ari da, Arrasatetik Udalatxerako tarte gogorrean sartuta daude, hautagai nagusitzat jotzen genuen Karrodilla Kabestre, eta hau ere pronostikoak betetzen ari da, baina lanak ematen ari zaizkio Oiana Zubillaga. Bai, itxura oso errez doa, baina bueno, gainean du Oiana, beraz jetxi nola moldatzen direnaren arabera, agian garaipena, ezta? Gainean aterako dizkio 15-20 bat segundu, oraindik ere tartea zabalduko duelakoan nago, oso errez ikuste zaio korrika. Baina, bueno, gero aldapa bera, ea nola moldatzen den, ezta? Zati honetan bai, zati honetan errez doa korrika, Oianari askoz gehiago kostatzen ari zitzaion, nola aurreratzen dituen gizonezkoak ikusgarria da. Eta seguruna, indarrak ondo gorde ditu, baina, bueno, jetxiera ikusi dugu, ez dela bat ere erresa, lehun txamarra dagoela gainera, beraz ikusin behar, ez da, nola jaisten den. Gaztea da, 21 urte besterik ez ditu, gazte maila munduko txapelduna, Skyrunnean eta kilometro vertikalean, eta Skyrunners World Seriesean ere iaz bikain aritu zen, han jokatzen den 23 urte zazpiko zirkuituan, Trofeo Esteban Oliveron 2. amaitu zuen, beraz Skyrunners World Serieseko probak eta ikusita Jokin, normalean proba teknikoak izaten dira, beraz Karrodilla Kabestrek izango du eskarmentu hori horrelako toki teknikoetan aritzeko, gainera Hueskakoa da, Pirinoak ere
bertan ditu, eta nik uste hau moldatuko dela, bai aldapa gora eta bai aldapa bera. Bai, seguraski bai, ez da, aipatu dugunez, juveniletatik ja munduko txapeldun, urteak daramatza mendian, eta bueno, hori behar da, ez da, mendiari egokitzea pixka bat, arkaitzean, jetxiera traketxe edo pikoetan ondo moldatzea, giardura aldetik ere ikuste zaio, kuadrizeps eta giardura handikoa dela, beraz, horrek ere laguntzen du, ez da, kilometro bat osoa maldan berazoa zenean, kuadrizeps horietatik sua, bero, latza eta laktato ugari pilatzen da, eta hor indarra beharrezkoa da teknikaz gain, eta bueno, itxura du, ondo jetxiko den itxura du. Eta errez dijoa, Karrodillak Abreste, hor jendearen babespean, zaleak ere gerturatu dira, ez dute utxik egin, udalatxeko tontorrera ezingo dira igo, baina beko tarte horretan jendetza pilatu da, pasillo ederra osatu dute, eta gustora irrifartsu errez ikusten dugu Karrodillak Abestre. Egan ari da udalatxen gora, eta ziur emakumezkoetan honentzat izango dela Joseba Iglesias saria, 150 euroko saritxoa eramango du, irabazleak ondoren 600 euroko saria ere, eta hor atzean ikusten dituzue aztarna batzuk, ermita bat hor garai batean monjeak eta bizi omen ziren, Jokin. Paraje ederra. Paraje ederra, bai. Hotza ere pasako zuten, seguruna gaur egungo plumiferoak baino erropa kaskarragoak ibiliko ziren. Baina, bueno, Eta orain baino negu gogorragoak izango zituzten horre elurra lepo egingo zuen garai batean 16. mendean eta baina, bueno, horri biliko ziren ez da, eta naturak ematen duen energia hori xurgatzen abilak izango ziren, eta seguruna hankutsik ibiliko ziren paraje horietan. Hortxe duzue, Karrodillak Abestre azkenengo tartean sartuko da, hemendik aurrera ikusleen babesik ez du izango, eta hor atzetik jarraika hoiana Zubillaga gertuko da, ez dago urruti, hor tontorrean 30 segunduko galera izan ezkero, oraindik ere leia zabalik, geisten eman egin beharko dio, baina egia da, Karrodillak Abestre irrifartsu eta errez ikusi dugula. Bai, oso errez ikuste zitzaion, abantaila nabarmen handitu du, eta hemen Ainhoa Sanz, ez dela askoz atxeratu. Minutu baten, oianatik minutu batera gerturu izango den seinale, kamaralari berdina da, eta nahiko gertu dago. Lasterketa bikaina egiten ari da Ainhoa Sanz ere, Alain Santamaria dauka atzetik lagundu asmoz, tarterik zailenean sartuko da Ainhoa Sanz, hor pauso bata bestearen atzetik ematea ere koste egiten da, lau hankan egin beharreko tarteak ere badaude, tarte zaila da, tarte teknikoa, aitzartean, kareharrizko aitzarte horietan eta kresterio latza dago hor, udalatxeko tontor inguru horretan, zaleak ere gerturatu dira, ondo jantzita ikusten ditugu, hor 5-6 graduko ozberoa egingo du, korrik egiteko euraldi bikaina, pena, guk hemendik ikusteko, lendrona eta jeitxieran ikusi dugu apur bat, baina pena, ezin izan ditugula horre kristerioko irudi horiek goitik txoriak bagina legez ikusi. Korrikalariak tarterik gogorrenera sartzen ikusten ditugu hor, zaleak batu dira, baina gogoratu, horko tarte hori publiko barikoa izango dela. Eta hemen, jeitxierako irudiak, hau Asier Larruzea duzue, bai. 8. o 9. usteet pasa dela goien, Aimar Larrea eta hauek aurretik zituen. Hori Txukurrillo izenez ezaguna den jeitxiera da, baina esan digute, hemengo toponimiari begiratuta Asentzioko kanala dela, hori Ipurdikoren bat edo beste ere bai, hau Asier Azkarate izango da, egia da bi anaiak bikiak direla eta norden nor jakitea ez dela erreza izaten, lau bat hilabete geldirik izan da, belauneko minarekin Asier Azkarate, eta hemen, Karrodillak Abestre, tontorrean azerko igoera egin duen Hueskako gazteak errez asko, eta
ordu bete eta 25 minutu, eta bertan da Oiana elkarrekin. Zubillaga, oso ongi Oiana Zubillaga, berasiago nik uste tarte handiagoa zeukala, eta hemen berriz jaitsieran, lehen aipatutako Asier Azkarate arrasatearra, iaz 5. egin zuen, aurten top 10ean sartzeko ere lanak izango ditu Asier Azkaratek, hor jeisten nahikoa lan egin. Bi anaiak ere nahiko gertu, esango nuke ez da, lehen bestea... Hori da, nik bestea ikusi du, gau. Bai. Bat Asier eta bestea Andoni. Eta Nerea Urteaga ere gainean. Nerea Urteaga, Zumaiarra, aurtenko bazkoba, zestoako proba irabazita dator eta hau ere lasterketa bikaina egiten ari da. Podiumean sartzeko borrokan, 4. postuan. Nik uste Leire Uribe doala 4, lehen udalan nala ikusi dut gutxienez, eta 5. seguruna Nerea Urteaga hor irudietan daukagun neska Zumaiarra. Hortxe duzue Nerea Urteaga, bidea topatzen ere nahikoa lan, tarte benetan traketxa da, baina tarte polita da benetan, oso teknikoa. Eta horrelako pistetan eta korrika ohituta dauden korrikalarientzat tarte zaila izaten da. Hau berriz Asentzioko kanala duzue, Asentzioko kanaleko jaitsiera azkar bezain zaila, zigzag handiak egiten dituzte. Hor beste Aiaramendiko korrikalari bat ikusten dugu. Borja Uterga gaztea izango da ziurrenik. Eta poliki gainontzeko korrikalariak. Bai, kamiseta zuriarekin ikusten duzuena Borja Uterga da. Eta hor markatze digute Ainhoa Sanz gailurrean 50 segundutara. Beraz, bueno, 3 ere oso gertu. Jetxieran seguruna Ainhoak zehozer agian galduko du. Hemen ikusten dugun Asensioko kanal honetan. Baina, bueno, gero oraindik lasterketa dago, helmugara. Lasterketa dago bai emakumezkoetan. Eta igoerako erreferentziak ere baditugu. Iglesias sarirako Kabestrek 30 minutu eta 24 segundu, Zubillagak 30 eta 52, eta Ainhoa Sanzek 31 eta 34. Esaten ari ginen, Karrodia Kabestrek sekulako igoera egin duela, baina egia da, Zubillagan ere ez dela atzean gelditzen, 28 segunduko tartea sartu dio, tartea da, baina hain igoera pikoan ez da inbestekoa, Oiana Zubillaga ere sekulako lasterketa egiten ari da. Bai, biak ere azkar, oso azkar, egia da itxura, zematezula, Karrodila, askoz freskoago, arintasun gehiagorekin zijoala, baina, bueno, Oianak pausoan egin ditu metro batzuk hor, eta abiadura antzekoa eramango zuten, ezta? Eta lehenengo neskak ere, Asentzioko kanal honetan laister ikusiko ditu jeisten, udalatxeko tontorrean gogoratu Kabestre, Zubillaga eta Sanz pasadiala bata bestearen atzetik. Eta Oiana Zubillaga dugu lasterketa buru. Orain ikusten ari ganen ez, hor tartetxo batean berriz goranka egiten du ibilbideak, eta Oiana Zubillagak jeitsiera hasi aurretik aurre hartu dio Karrodila Kabestreri, lanak ematekotan etorri da, Oiana Zubillaga, Bai. Aldea gainea nabarmen handitu du, ezta? Hor ja atzeko irudian 21 segundu egongo dira, hasi que ez dakit, Karrodilak mina hartu duen edo zer, baina, bueno, nabarmen goien elkarrekin ziren, ez dira pasa 8 minutu goitik zirenean. Eta hemen Ibai Larrea, gizonezkoen lasterketa duzue hau, Ibai Larrea udalara bidean, dagoeneko tarte teknikoak amaituta, hau eman beharreko tokia da, hemen indarrak izan ezkero egan egin liteke, Arrasateko helmugarako bidean, eta Ibai Larrea ikusi dugu hor lasterketa buru, eta bizi doana Oiana Zubillaga jeisten bikain moldatzen ari da, eta atzean utzi du Karrodila Kabestre, Anoetarra sekulako lana egiten ari da, 27 urte ditu, teknikeina, hor Asentzioka ikusten duzue,
lainopean bizi-bizi korrika eginez Oiana Zubillaga, hemen berasiago jeitsitakoan, dron irudi hauetan ikusiko dugu, bien arteko distantzia zein den jokin, baina oraingoz Oiana Zubillaga aurre hartuta Karrodilla Kabestreri. Ja, bai, irudi polita hor, ezta? Zigzakean nola jaisten diren. Batzuk besteak baino azkarrago, eta aber, Oianak ze abantaila atera dion Karrodillari, ezta? Eta horrelako tarte teknikoetan ikusten da bakoitzaren abiezia. Aldapagora sekulako lanak egin 20-25 segundu ataratzeko aldamenekoari, eta gero hemen tita batean galtzen dituzu 20-25 segundu. Bai, aldapa bera minutuak galdu ditzazkezu, ezta? Ez bazara trebea, pixkat beldurra bali maukazu, edo erorketa bat izan, eta ja pixkat gorputza atzera bota eta beldurtze bazara, hor edozein malkarrean bera minutu bat galdu dezakezu 500 metrotan, Eta hemen Karrodilla Kabestre, justo oraintxe, Asentzioko ermitatik Asentzioko kanal hortarako tartean sartuta, eta nik uste dut, dexentea dukala, Oiana Zubillagak. Esplikatzen ari zaio nolako jeitsiera den, hor berarekin doan kamera, eta ikusiko dugu nola jeisten den. Karrodilla Kabestre, oraindik ere gaztea da, baina zaildutako korrikalaria da. Nik uste dut, Oiana Zubillaga hobeto moldatzen dela jeisten, eta ongi moldatzen dela jeisten, nola ez. Ibai Larrea da, Antzuolarra bere 3. garaipenaren bila hemen. Proba aurretik ere izan gara, eta aipatzen nion, Ibai, guk zu jotzen zaitugu favoritotzat, ez dizugu presiorik sartu nahi, baina badu hori gainera Ibai Larreak, dituen doaietaz gain jakinarren favorito dela, beti erregulartasunez jokatzen du, beti ematen du berea. Eta hortxe ikusten dugu, Oiana Zubillaga hor ikusten duzue kamiseta urdinarekin, eta Karrodilla Kabestrerik oraindik ez da geri, tartea haunditzen ari da Oiana Zubillaga, hemen Karrodilla Kabestre, baina hor dron irudietan etzen agertzen, eta nik uste jokin tarte haundia ateratzen ari dela. Bai, oso haundia esango nuke, ez dakit minutura iritsiko den, baina bai, zonalde ezberdinetan, irudi ezberdina ditugu, eta malda horretan denbora pasatzen da, horko zigzakoiek egiten goien ez da azaldu gaindik Karrodilla, eta seguraski minutu aterako dio. Hemen ikusten duzue pantoiaren bekaldean, Oiana Zubillaga kamiseta urdinarekin ikusten duzuen emakume hori da, kamiseta urdina eta naranja daraman hori, Asentzioko kanalaren amaiera da, ondoren udalatxen egal batetik, Kaparramendiko egaletik egingo dute, Gongetako minetarako bide hartuko dute, ez dira aurten Besaideraino joango, Besaidera baino lehen buelta hartu eta berriz ere udalarako tarte egingo dute, eta bikain moldatzen ari da, orain bai goiko irudiak, udalatxeko irudiak, irudi zoragarriak, hor haizea ere finari da, ikurrina ikusten duzuen nola mugitzen den, pena lehendabiziko korrikalari egola goitik ez ditugula ikusi, baina benetan irudia ederra da, udalatxeko tontorra 1117 metrotara zutitzen den kareharrizko tontor bikaina eta lasterketa bikaina egiten ari dena Ibai Larrea da. Hasieratik taldetxo bat sortu da, 6ko taldetxo bat hor sartu da Ibai Larrea, karrera kontrolpean izan du une oro, udalatxeko tontorrean Luis Puigbertekin batera hor zen, eta berantzakoan zast, Antzuolarrak eman dio kolpea lasterketari, eta beste horren beste esan behar Oiana Zubillagari buruz. Hor tontorrean oso gertu, 5 segunduko atzerapena eraman Karrodilla Kabestrerekiko, baina jeisten bikain moldatzen ari da Anoetarra, hemen azkenengo tarte honetan sartuta, eta hemen berriz Karrodilla Kabestre, oraindik droneko irudietara ez da iritsi Karrodilla Kabestre, eta tartea handia. Minututik gora, edo 2 edo 3 minutu edo bai, agian, tartea handia sartu behar dio. Bai, ala dirudi ez da. Ez dirudi gaizki jaisten ari denek Karrodilla, baina bai, hor segituan momentu batean udalatxeko gainetik gero urrengo repetxoa igotzen Oianak ja nabarmen hartu dio aurrea, berazan ja 30 segundu galdu ditu, eta
Asensioko kanal honetan, jetxiera luzea edo bai, denbora eman behar da jeisten, Ibaiek ikusi dugu nola estutu duen Luis eta segurazki guain ja tartea hunditzen jungo da, eta Oianak ere itxura guztia du, Karrodilla aldapa bera gainditu duela gaurkoan. Hor orain Asentzioko kanaletik jeisten ari dira, eta Oiana Zubillaga atxeden leku izeneko gunera iritsiko da, eta hor berriz ere gorantza egiten du lasterketak, tarte gogorra da gainera, aitzartean egiten den tarte bada, gutxi gora bera Pozutxuetako tontorrera arte, eta behin Pozutxuetako tontorra hartuta hortik dagoeneko Arrasateko plazako helmugar arteko tarte guztia ia berantza da, pare bat repetxo txiki kenduta, beraz orain tarte bat gorantza ere izango du Oiana Zubillagak, eta ikusi egin behar, Karrodilla Kabestrelen aldapagora aixe ikusi dugu, barre txikiarekin denbora guztian, baina barre egiteko gogoa juntzaio, berantza hasi denean lasterketa askoz hobeto moldatu da, eta hau hirugarren emakumea dugu, Ainhoa Sanz, horre jeitxierako tarte horretan, Ainhoa Sanz, jeisten ez da oso abile, baina bueno, ongi doala ematen du. Bai, oso ondo itxura ona, pausaje polita, aurretik ez dauka inor, enbarazu iteko, hori ere gertatu izaten da, nesketan, ez da, aurretik topatzen badezu norbait, trakeix doana edo makaldoana zaila izaten da, ari aurreratzea, bide txurretik atea behar, baina, bueno, oso ondo doa. Eta un euro atzetik, Alain Santa Maria Errioxarra, lagundu asmoz, Ainhoa Sanzekin batera, hor labankada txiki batera izan du Ainhoak, tarte batzuetan horrelako aitzarte batzuek ere pasa beharra dago, eskuak ere bai, tarte batzuetan jarri behar, baina nahiko txukun ikusten dugu aldapa bera Ainhoa Sanz. Ez daukagu erreferentziarik orain momentu honetan, hauek gizonezkoen lasterketako irudiak dituzue, Ibai Larrea lasterketa buru, eta hau segidan da udalan, eta behin udalara iritsita, orain aldapa txikitxo badauka hor udalara iritsi aurretik, badaude ibilbidean horrelako pare barrepetxo, baina gainontzekoa berantza da, eta sendo ikusten dugu Ibai Larrea, korrikalari aparta da, buruz ere doatxua, lasterketa irakurtzen badaki Antzuolarrak, gaur ere ez da itxutu, hasieratik hautatuen taldetxo horretan sartu da, aldapagora Luis Puigbertekin batera joan da, eta berantzakoa iritsitakoan, 5. edo 6. martxa sartu, eta 3. garaipena erreskadan lortzekotan da, Ibai Larrea Antzuolarra. Emakumezkoetan berriz, lasterketa buruan Oiana Zubillaga daukagu, Karrodilla Kabestre 2. postuan, eta irudiotan ikusten duzuen Ainhoa Sanz Urretxuko korrikalari veteranoa dator 3. postuan. Lasterketa ederra ikusten ari gara, hementxe aipatutako aldapa piko txiki hori, hor jendetza batu da, udalan lehen ere aipatu dugu, gorantzako tartea ikus zitekeela, eta orain berantzako ere bai, eta behin tontortxo hori harrapatuta, hor jende multzo hori ikusten den hori harrapatuta, hortik berantza ziztu bizian joango da Jokin Ibai Larrea. Bai, orain udalan eukiko ditugu, ez da, kontrolgunea dago, denborak jasoko ditugu hor, eta hortik helmugara, aurreko urtean 14 minututan, uste sartu zela. Bai. 25-30 segundu bali maditu, ja zaila izango du Luis Puigbertek aurrera hartzea. Eta, bueno, aipatu dezun hori, ez da, plaza gizona, erregularra izatea, urte asko daramatza, ez da, tesitura honetan korrika egiten, ez da, favorito nagusi izaten, lasterketa mordoa irabazten, cross garrantzitsuak, Euskal Herriko crossak irabazten, eta, denak ez dira hortara ohitutzen, baina, Ibaien kasuan, seguru egoki gestionatzen dula, ez da, urduri, seguru etortzen dela urduri, baina, badaki, bere maila ematen badu hor aurrean ibiliko dira, eta, beti ematen du bere maila. Eta hortxe, udalan, orain ikusiko dugu zenbat denbora daraman Luiseri. Meka hauen zoz. Nastu eginda Ibai Larrea hor. Topatu du bidea. Bai, topatu du. Ez zuen asko galduko, baina bai, hor bihotza oraindik pulso gehiagotara igoko zitzaion, hor tensioa sortzen da olakoetan. Bestela, ordu bete 39 eta 30 segunduko erreferentzia hartu dionik Ibairi hor,
udalako igaro bide horretan, eta ikusten dugun Lluís Puigvert non datorren, hor kamera fijoa ere badago, eta ikusiko dugu pasatzen. Oso ongi doa, Ibai Larrea, hemendik 30 segundu markatzen dit nahi 30 segundu nik uste nahikoak direla. Pronoakeko plataformak, eta nik uste bai, iritsiko dela helmugara, eta bat 54 azpitik agian. Txakalaldi handirik ezean, bere terrenuan sartuta dago Ibai Larrea, eisten bikain moldatzen den mutila da, eta horrelako aldapa txikitxo batzuk baditu, baina gainontzekoa berantza da, eta ziztu bizian, etorriko da Ibai Larrea, 3. garaipena erreskadan, ez da ez Makala Antzuolarra, aurten gainera, nik uste dut hau prestatze aldera edo uko egin diola bere lasterketa kutxunari Antzuolako 8.000 pasaden astean jokatu zen Antzuolan, eta gertutasunagatik gero, zango zuen, bueno, aurten ere lasterketa kutxunari uko egingo diot hemen indartsuago egoteko, eta baita egon ere, bere lehendabiziko mendi lasterketa urtengo denboraldian, eta esaten genuena, honek erregulartasuna du ezaugarri nagusienetako bat, eta joaten den lasterketara beti berea ematen du. Bai, eta hor, kamaralariak Ainoari minutu bat emate zion, ez dakit karrodilari dagokionez, lehenengoari dagokionez, baina, bueno, nahiko gertu ere bai, ez? Horiek oraindik lana handia daukate helmugaraino. Eta hor Ainoa ikusi dugun tarte hori, deskantzulekutik, Kongetako minetarako tarte hori da, Kaparramendiko hegaletik doaz, eta hor gogorantza egiten du, eta tarte zail xamarra da, harri tarteko tartea, eta indarrak eduki ezkero, tartea jateko aukera izango du Ainoa Sanzek, eta alderantziz, indarrak aitu ezkero, tartea galtzeko ere unea aproposa da. Eta hau, Ibai Larrea, honek dagoeneko 5. edo 6. martxa sartu du Lluís Puigvert, atzean utzi du 30 segunduko tartea dauka, tarte desentea da, maila honetako korrikalarientzat, eta badirudi berarentzat izango dira, 3. garaipena erreskadan Bejondeiola Antzuolarreri, baina ez dugu ezer aurreratuko oraindik kilometro batzuk falta dira, Arrasateko helmugar arte, eta edo zer gauza gerta daiteke, izan daiteke erorikoren bat, txakalaldi handiren bat, hemen helmuga igaro artean, edo zer gerta daiteke. 30 segundu errenta bada, hor 10 minutu gelditzen dira, 10 minutu lan, baina, bueno, 2 ordura gerturatzen, eta patxalaldiak azkar iristen dira, eta 30 segundu galtzeko ez da asko behar, gainera ikusi dugu nola begiratzen zuen atzera, ez da, egia da. Normalean horrelako errentak izaten dira, aurrean doaren entzat gutxi, 30 segundu bertan daukat, eta atzetik datorrenaren entzat berriz hauen. Mundu bada hau, hori da. 30 segundu. Bai, eta, bueno, repetxo txiki horretan seguruna begibistan izango zuen, horrek ere motivazio edo hor dagoenaren esperantza ematen du, eta estutzeko aukera gehiago, baina, bueno, Ibai pentsatzen dut, istutzen ohituta dagola, horlako egoeretan askotan topatu dela, ezta, gehienetan lehenengo edo aurrean ibiltzen dela, eta eutxiko diola, eta 10 minutuko esfortzua ondo kudeatuko duela. Irudi ikusgarriak eta zer nolako kontrastea hor Arrasateko lantegi kooperatiba eta abarra, eta hemen berriz Udalatxeko malda ederretako lasaitasuna. Asentzioko kanalean barrena ikusten dituzue atzetik datozen korrikalariak, eta aurretik berriz garaipenaren bila, bete-betean Ibai Larrea Antzuolarra. Azken 2 urteetan bera izan da garaie, eta gaur ere, orain arte, bera izan dugu indartsuena. Eta hor, errotuloan, 3. udalan Oierzubeldia pasa dela ikusten dugu, 2:17, beraz, lasterketa bikaina egiten, oso gertu, 2 hauetatik, eta 4. Gontzal Murgoitio, Oierretik beste 45 bat segundura, beraz, zaila izango du 3. edo podium hori topatzea, baina, bueno, oraindik burrukan murgilduko da Gontzal Oierrekin batera. Gontzal Murgoitio burrukan, orain dela 4 urte berak lortu zuen garaipena.
eta aurten podiumerako leian horrari da Gontzal Murgoitio, baina lan zailak izango ditu, Oier Zubeldia ere indartsu baitator, gogoratu. Horre, ezkerreko rotuloan gaizki ikusten duzu, Puigvert jartzen du lehendabiziko postuan, baina ez lehendabizikoan Larrea doa, bigarrenean Puigvert eta hirugarrenean Oier Zubeldia. Hau da lehen aipatu dugun tarte hori, gorantza egiten du berriz ibilbideak, Pozutxu eta Aldera hartzen dute, eta hor dagoeneko hankazainak bero-bero dituztela joaten dira korrikalariak, eta kosta egiten da hor, jeitsiera piko bat egin eta gero berriz ere gorantzako bide hori hartzea Jokin. Bai, kosta egiten da, gaina ikusten da, eremua ez dela erraz korrika egitekoa, lurrari begira joan behar da, giardura ja jetxiera hori eginda gero oso nekatua topatu izaten da, eta zaila izaten da, ez da hor korrika egitea. Baina, bueno, tarteka oinez, tarteka korrika, ordoan Nerea ere, uste dut, 5. doala, beraz, bere usten dion edo harrapatzen duen Leire. Leire ez du ikusi, baina irudiotanik ez du ikusi, behintzat ez? Ez dugu ikusi, horik ez udalan igoerakoan, eta ez gailurrean ez dugu ikusi, baina... Orain arte, 4 emakumezko ikusi ditugu, Oiana Zubillaga, Karrodilla Cabestre, Ainhoa Sanz, eta lehen irudiotan ikusi duzuen Nerea Urteaga, baina tartean sartuta joango da, agian ez dugu irudiotan ikusi, eta irudiotan ikusten ari garena, Ibai Larrea da, Antzuolarra, sekulakoak egiten ari da, goi mailako lasterkaria da, Ibai Larrea, ongi ezagutzen du hau, Arrasatetik udalatxerako lasterketa kutxuna du, azken 2 urteetan bera gaiendu da, 23 urte, baina ez ditu, Irala Torre Baserriko semeak, eta Jokinek ongi aipatzen zuen moduan, distantzia honetan, Euskal Herrian dugun lasterkaririk onena. Eta hemen Leire Uribe, ez da, 4. esan degunaren, ez dakit, 4 edo 5 doan, udalatxeko gainean 4. zen, minutu bateko aldeaz Nereari, baina hemen 5. joan daitekela pentsatu dezakegu Nereak aurre hartuta. Leire Uribe beraz 5. postuan, emakumezkoen lasterketan, emakumezkoetan gogoratu Oiana Zubillaga dela lehendabiziko postuan, Karrodilla Cabestre ikusi dugu lehendabiziko postuan Arrasatetik udalatxerako tarte horretan, berak lortu du gainera igoerarik azkarrena, berarentzat izango da Iglesias saria, 30 minutu eta 24 segunduan egin du Cabestrek udalatxerako bidea, eta hemen Ibai Larrea ikusten duzue, atzeraka begirari da Ibai Larrea, 30 segunduko tartea zeukan udalan, ez dakigu erreferentzia hori orain zenbatean dagoen, baina zorionez Lluís Puigverten berririk ez daukagu, zorionez diogu, aukera nahiago dugulako Ibaik irabaztea, noski. Zalantzik ez da, lehen aipatu du gainera berak ez da, hasi aurretik inoiz irabazi gabea zela, Luisi, gaur, behitu, agian lehenengoa eta ez da dila izan. Hemen dugu, Lluís Puigvert, ez da urruti Lluís Puigvert, ez daukagu erreferentziarik segundotan, baina urruti ez da, dagoeneko horre ikusten dituzue, Arrasateko lehendabiziko etxeak, azken tartean sartuko da lasterketa, Monterron ingurura egingo dute, eta gero Arrasateko kaleetatik barna, etorriko dira ona Arrasateko udaletxe inguruan atonduta dagoen helmugan, Maritxu Kajoi ere begira izango dute, ona iristen direnek, gaur traje barik etorri da, Ibai Larrea, esaten digute barrutik ia batera, 10 segunduko tartea edo, bizi beraz lasterketa eta hortzak estutzen ari da Lluís Puigvert, 30 segundu zeuzkan udalan, orain esaten digute 10 segunduko tartea, ea hemen ikusten dugun, hemen kurba hori hartzen duenean, erreferentzia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 segundu. 12 segundu. Nik uste teutxiko diola hortxe ikusi dugu aurreko kamera bizikleta edo zubia gurutzatzen eta gainean du, baino. Eta esaten genuen aurretik doanarentzat bertan dago, atzetik doanarentzat beraz
berriz oso urruti, baina emozioa izan behar dugu. Azken unera arte, eutxi bai. Bertan daukazu eta helmuga 10 segunduko tartea lanak ematen ari zaizkio katalana Luis Puigvert, aipatzen ari zinen Jokin, sekula ez diola irabazi, gogoan du kilometro vertikalean, Zegamako kilometro vertikalean, Junetek irabazi zuen, orduan Luis Puigvert bigarren, hirugarren Ibai Larrea, beste lasterketa batean ere aipatu dugu Ibai Larreak aurre hartu ziola Luis Puigvertek, baina nik uste dut oraingoan baietz, hirugarrenean Ibai Larreak eutsiko diola, tartea jaten ariko da, baina dagoeneko ia begibistan du helmuga ere, hor Monterron parre horretara iristen ari dira, azkenengo tartea falta zaio Arrasateko kaleetan eta hor jendearen bultzada artean egan egin beharra dauka. Ibai Larreak bere 3. garaipena erreskadan lortzeko. Nik uste lortuko duela atzera begira eta begira, lerri eginda jungo da, atzekoak berriz, bizikleta ikusten du kamera hor, baina bai, iritsiko da, eta lasterketa bikaina irabaziko du, Pozarren kostatako garaipena izango du, baina, bueno, hemen da ja, eta 10 segundu agian ez ditu izango, baina, bueno, txapela berea izango da. Hemen da, baina oraindik ere kaleetan bueltatxo bat emon beharra daukate, baina bai, ezin dio iesik egin Antzuolarrari gaurko garaipenak, 3. garaipenak, sekulako garaipena izango da, gainera horrelako garaipenak are eta poz handiagoa ematen dute, kostatako garaipenak, sufritutako garaipenak, 3. izango du erreskadan Ibai Larreak, Bejondeiola, azkenengo metroetan sartuta da, atzera begiratzen du, baina bai, zeurea da garaipena, hortxe, azken zuzengunea, eta bertan dauka helmuga, garaipena Ibai Larrearentzat, sekulakoa egin behar du Antzuolarrak, 3tik 3. Oso gutxiren esku dagoen balentria lortuko du Ibai Larreak, hortxe, atzean ikusten duzu Luis Puigvert ere, baina garaipena lortuko du Ibai Larreak, sekulakoa egin du Bejondeiola Ibai Larreari. Ordu bete 52 minutu eta segundu eskas bat, eta ezer, 7-8 segunduko aldea Luis Puigvertentzat, kirol legez, batak besteari esku eman, biak ere lertuta, dena eman dute, benetan ikusgarria gaurko lasterketa. Bikaina lasterketa, bi hauek erakusteko gaitasuna eduki dutena, ezta, jetxieran apurtu du, ezta, Asensioko kanal horretan, eta gero eta gertuago, udalatik onera ere, 22 segundu edo jandizkio, baina, bueno, helmuga gertu zuen Ibaiek, ezagutu ere bai, indarrak ondo neurtu ditu, eta, bueno, azken kilometroa begira atzera, baina, bueno, eutxi dio. Eta hemen ikusten duzuena berriz, Oiana Zubillaga da, emakumezkoen lasterketa ere bizi daukagu, Oiana Zubillagak aurre hartu dio Karrodilla Kabestreri, tarte desentea atera diola esango nukenik Asentzioko jeitsiera horretan, kanal horretan, sekulakoa egiten ari da Oiana Zubillaga ere, bikain benetan, bai aldapa gora, bai aldapa bera, eta Larrearen denbora hor ikusten duzu, ordu bete 51 minutu eta 18 segunduko marka, errekor berria izango da, aurtengoan ibilbide berria ezarri dutenez, errekor berria izango da, iaz ezarri zuen errekorra ordu bete 57 minutu eta 2 segundurekin, aurten ibilbidea luzatuta, 4 minutu gehiago. Eta Oier Zubeldia ja hemen ere, herria gerturatzen. Monterronen sartuta da, azken kaleetan itzulia eman eta hemen izango da, eta zer nolako podiuma utziko digun Arrasate udalatxen 10. ekitaldi borobil honek. Ibai Larrea lehendabiziko postuan, Luis Puigvert bigarrenean, eta Oier Zubeldia amezketarrak eramango du podiuma, baina askotan podiumek garaipenek besteko garaipen balioa dute, eta gaurkoak horrelako balioa du, izan ere Oier Zubeldiarentzat garaipena besteko balioa du, Ibai Larrea eta Luis Puigvert bezalako korrikalarien atzetik podiuma lortzeak
Kobaskova irabazita zetorren amezketarra, Ernioko kilometro vertikalean ere sekulako maila erakutsita, eta gaurkoan ere bere mailaren berri eman du amezketarra. Podium bikaina, Jokin, Larrea, Puigvert eta Zubeldia. Bai, eta bier, pozik irabazi balu bezala, pentsatzen dut ezta, aldez aurretik nola etorri den ez dakit, beti nahi dezu irabazi, baina zeuden izenak kontutan izan da, Ibai irabaztea oso zaila da. Ibai inoiz ez zion irabazi Luis Puigverti, beraz oraindik ere urrutiago ikusiko zuen Luis garaitzea, eta hortxe hau ere atzera begira, seguraski Gontzal izango du gainean, baina, 3 minutu begira, ingurura. Handa Gontzal. Baina iritsiko da hau ere. Iritsiko da, bai. 3. postuan pozik, nola ez, Oier Zubeldia. Eta hortzak erakutsi dizkio 4. datorren Gontzal Murgoitiok ere, orain dela 4 urte. Garaie izan zen hemen Gontzal Murgoitio, Elorrioko korrikalari prestua, eta 4. postua honek, ez zuen Oier Zubeldiak erakutsi duen pozik erakutsi, podiuna nahiko zuen Gontzal Murgoitiok, eta 4. postu horrek beti usten du Zapore mikatz puntu bat. Bai, bere burua aurreago ikusiko zuen, agian podiunean, guk ere hortxe bota dugu, ezta, podiunean sartzeko hautagai nagusia zela, Gontzal irabazten ohitua dago, eta gaur, agian Ibaiek 3 minututik gora atea izkio, 3 inguru, eta Oier txoratzen, seguruna, berarentza garaipena izango balitz bezala, eta Gontzal, pixkat, agian triste, ezta. Ez dauka triste goteko motiborik Gontzal Murgoitio, lasterketa ederra egin du, berea eman du, eta azkenean hori da garrantzitsuena, norberak berea eman, eta beste batzuek indartsuagoak izan badira, helmugan eskua eman, eta hurrengoan, indar gehiagorekin itzuli. Eta indartsu ageri dena gaur Oiana Zubillaga anoetarra da, Karrodilla Kabestrek lanak eman dizkio aldapagora, baina aldapa bera, 6. martxa sartu, eta anoetarra aixeari da, ez daukagu erreferentziarik, edo bai, Jokin, udalako... Ez tira pasa oraindik. Ez tira pasa, hori da, udalara bidean doaz, Basobeltz ingurutik jeisten ari dira udalara bidean, eta hor izango dugu erreferentzia, Oiana Zubillagak egia esan, Asentzioko kanalean aixe egin du aurrera, Asentzio kanalean sartu aurretik ere bai, eta hemen 5. postuan Paul Zubillaga ikusten dugu, Muruetako korrikalaria, iaz Zegama Izkorrin gure ordezkaririk onena izan genuen, 13. postuan 4 ordu eta 4 minutuko markarekin, txirrindulari oia mendi lasterketetan jauzia eman eta maila bikaina ematen ari da, eta gaur ere maila eman du 5. postuan sartuko da Paul Ormaetxea. Ormaetxea, bai, Zubillaga aipatu duzu. Paul Zubillaga, Oiana Zubillagarekin astunez, Paul Ormaetxea. Eta hau ere, korrikalari aparta, ezta? Eta maila bikaina gaurkoan ere. Agian distantzia luzeagotan hobeto moldatuko litzateke, baina 2 orduko lanean ere hortxe da, 5 minutu ingurura sartzen, Ibai eta Luis bezalako lasterkari bikainetatik. Arrolapeko korrikalaria, Imanol Goñi, taldekide duen Arrolapeko korrikalaria da Paul, eta hortxe denak pozik, bata bestea zorionduz, eta hau bai, Oiana Zubillaga udalara bidean, ez zaio askorik falta udalara iristeko, kilometro 1-2 gehienera jota Oiana Zubillagari, ez daukagu atzetik datorren Karrodilla Kabestreren erreferentziarik, ez daukagu erreferentziarik esaten nuen, baina gauzak ondo bidean, Oiana Zubillaga oso ongi ikusi dugu jeisten, eta esaten genuen gauzak ondo bidean, berarentzat izango dela garaipena, naiz eta ez dakigun zenbateko atzerapena duen Karrodilla Kabestrek, esaten ari nintzen jeitxieran oso errez ikusi dugula Oiana Zubillaga, eta tartea handia atera dio. Bai, harritu digu, ezta, aipatzen egon geha, esperientzia izango zuela zona teknikoetan, Vuelta al Ferrer irabazia, leku teknikoetan ibilia, baina gaurkoan Oianak asko hobeto jetxi du, eta ikusi behar, udalan ze diferentzi dituzten, baina, agian lasterketa han irabazteko
gai izan da, ez da, jetxiera horretan, eta orainea eusten dion. Ainhoa Sanz ere, aipatu dugu ez zela oso urruti, baina, bueno, ea udalatik pasa, erreferentzia batzuk baditugun, eta handik helmugara, 15-16 bat minutu pasako dituzte, ea ez dion inork aurre hartzen Oiana egindako lan bikainari. Eta helmugan, Xabi Urtzelai Goienako lankide ere badaukagu, oker espaldi banago Ibai Larrearekin, aurrera Xabi! Ez dugu entzuten, Ibai Larrea mikroarekin badaukagu arazoren bat, Ibai Larrea gaur gainera jokin, kamiseta beltzarekin ikusi dugu, lehen emankizunean zehar aipatu dugu, talde berriarekin uste genuen Open Team trailekin etorreko zela gaur, baina azken orduan esan digute, ez taldea uste erabaki dutela, bai Alain Santamariak, bai Naiara Irigoienek, bai Ainhoa Sanzek eta bai Ibai Larreak eta beltzez jantzita ikusi dugu, hau talde berriarekin, talde zarrarekin, baina denetan ongi moldatzen da. Bai, azkenean talde batean egoteak eta laguntzen du, ezta, esponsorrak, lasterketetara jun, bidaiak eta kudeatu eta bar. Eta, bueno, gatazkaren bat izango zuten, ezta, seguruna, hor tarteko, Ezekiel eta hor intermediario lanak egiten dituzten eta seguruna, beraiek izango dira, ezta, beraien buruaren eta gian, modu horretan, laukote horrek, egingo du aurrera, ezta, kirol profesional baten bila. Ibai Angulo ikusi dugu helmugan, Azpeitiarra 6. postuan edo sartuko zen, ea orain entzuteri daukagun. Ez dugu entzuten, hor helmugako kazetariak galderak egiten zizkion, orain sartuko da Xabier pentsatzen dut, eta audioa konpontzen dirik dugun, eta bien bitartean, Oiana Zubillaga dagoeneko udalako azken errepetxo gogor horretan sartuta, oinez egin behar metro horiek Oiana Zubillagak, ez dakit berak ere referentziarik izango ote duen, jendeak eta esango dio, Oiana hainbestera dator, baina horrelako referentziak ere ez da fidagarriak askotan, jendeak errez esaten du, 2 minutura daukazu, baina agian 2 minutu beharrean minutu izango da, edo ez da ezer falta, dana aldapa bera, eta gero sekulako errepetxoa kilometro bat faltan, eta horrelakoak ere gertatzen dira, eta zalantza horrekin joango da, Oiana Zubillaga, hor jendearen babespean, azken aldapa piko horretan sartuta, hortik behin aldapa piko hori eginda udalako anoagunetik pasako da, eta hortik ja berantzakoa besterik ez du edukiko Oiana Zubillaga anoetarrak, hau ere bete xamar ikusten da, asko emango zuen jetxieran, asko gero urrengo igoera hor ladera erdian joaten den tramo horretan, eta orain beteta ikusten da, baina besteak ez dira asko zobeto etorriko edo zait iruditzen. Ikusiko dugu, ea guaintxe udala sartuko dira eta hor referentziak izango ditugu, eta ea azken 4 kilometro horietan eusteko gai den. Ederra litzateke Oiana Zubillaga eta Ibai Larrea, bi euskaldun hemen Arrasate udalatxen 10. ekitaldian irabazle suertatzea, hortxe udalarako bidetxurra hartu duen unea Oiana Zubillagak, oraintxe igaroko da, anoagune horretatik, ez du ez jateko ez edateko denborari galduko Oiana Zubillagak, eta ziztu bizian egingo du berantzako bidea, hortxe du begibistan Oiana Zubillagak udalako kontrol gune hori, eta hortxe izango dugu erreferentzia bien bitartean Imanol Goñi helmugaratzen Bejonde Jola 2015an bera izan genuen lehendabiziko garaiea Arrasate udalatxen, eta gaur 10. urteurren borobi horretan, ez dakit zenbagarren, baina top 10ean buelta horretan ebiliko zen, ze argazki polita, oraina eta lehena esango dugu, hor elkarrekin Ibai Larrea eta Imanol Goñi. 11. uste dut Imanol, Gaizka Lasa 10. uste dut, 9. así que Imanol igual 10.
eta gero ja Ibon Badiola eta hauek datoz. Beraz, bueno, lan ona, bere maila seguruna gertuago zen aurrenekoetatik, baina, bueno, igual ez dago puntxa-puntxan mendian ibilia, eta luze egin zaio, Imanoli. Eta hau sartirten da, Hau sartirten da Imanol Goñi, lehen da biziko tropeltxo horretan horre buru-buruan aritu da. Seikote horretan sartuta, baina gero hemen terrenoak ibilbideak ez du barkatzen eta bakoitza bere tokian jartzen du eta kilometroek aurrera egin ala, indarren arabera norberak egiten du aurrera edo atzerako bidea. Eta aurrerak ari dena nola gainera Oiana Zubillaga da, oraindik ez daukagu Karrodilla Kabestaren erreferentziarik, baina pentsatzen dut, ez zela udalatik pasako. Ezkerrean daukagun rotuloan ez du markatzen, beraz minututik gora ja, minututa 20 inguru, Oiana pasa dela. Eta seguru da Jokin? Bai, minutu batekin ziur irabaziko duela. Poliki korrikalariak helmugaratzen, 457 dortxala ikusi dugu, atzetik Aritz Unamuno Bergarara ere bai, eta hau Oiana Zubillaga duzue. Hortxe, aipatzen nuen Aritz Unamuno, Aiaramendiko korrikalaria, normalean kilometro vertikaletan eta aritzen da Aritz, baina gaurkoan 22 kilometro eta 1400 metroko gorantzako desnibela duen lasterketa eder honetan ere hortxe izan dugu. Ez lenda bizikoekin burrukan, eta hau Asier Larruzea, eta Asier Larruzea ere hemen irabazitako da, hain zuzen ere 2019an lortu zuen garaipena, urteak ez dira alperrik pasatzen, baina oraindik ere sasoiko Asier Larruzea, Zaiako edo Gueñesko mendikorrikalaria oker espaldimanago, urteetan aritu dena Euskal Selekzioarekin ere, ongi ezagutzen duzun korrikalaria da, Jokin. Bai, eta 2019an, Arrasaten irabazeaz gain Espainiko Kopa irabazi zuen, izugarrizko denboraldi egin zuen, eta bueno, gaur egunean beste lan batzutan ez da, raitatasunaan murgilduta, eta bueno, seguruna entrenatzeko, denbora gutxigo, eta hemen, Xavier, Ibairekin, abertze kontatzen digun. Elkarrizketa egiterik daukagun. Ibai, zer moduz, gazteko, zorionak, 3. txapela Arrasate udalaitzen, zelako burrukia. Oso politxe izenak areri. Ez du entzuten. Bateko grupua junga. Oso baju entzuten dugu. Udala año, praktikamente. Eta bigarrenean, beharrean hirugarrenean. Erritmo aldaketa txiki bat itxe erabaki dute. Hirugarrenean zeien. Jendean indarra Orain bai. Ez ies itxeko netezia inokanik, horre askoz gehiago neukani bestia baino, baina, pixka kontrolatzeko. Eta poliki jendia ikusiotatzea gehatzen jundala, Luis eta ni gehatu batea, goraino batea indou, eta gero bajan pixkat soltatzea lortu dut. Esaten gabitzen, 3. txapela, aurten dortzala jastiaz batera, txapela buruan. Bai, hori beti da pozgarrixea ez, eta gaina hemen izen da asko zobeto. Nun egon da lasterketako klabia, kaso udalatxeko jaitxieran? Bai, ja bata bestia indarra neurtzen igoeran hasi da. Eta bai, gero berakuan erabaki dela nik uste dut. Bukaeraldea zebeak metro batzu jan indot, baina, gaiatzea lortu dute beak garrapa horretik eta hoxe, oso pozik. Gaur ibilbidea ezautzia, parea bat pasada inda baldin baleuzka, hortxe ibiliko ginen da, enotzan tarteik etako, seguramente. Zorionak, Ibai. Ezkerrik asko. Bueno, tarte batzuetan lanak izan ditu Ibai Larrea entzuteko, baina pozik nola ez, Antzuolako mutila. Bueno, ikusi deguna ez da, aipatu du, hasiera batean hor taldean jundirela, inungo necesidaderi gabe aurrera Luisekin egin duela, beak ez daukala hor puskatzeko gogorik edo intentziorik, baina biak egin dutela aurrera, eta lehen aipatu den duzun bezala, mendilasterketa jetxieran erabakigarriak direla, gaurkoan ere bai, ez da, hor ikusi dugu, kilometro bat inguruko jetxiera gogor honetan, justu ikusten ari garen Asensiko kanal honetan, hortxe atera dizkio 20-25 segundu. Segundu egietaz aparte hor kendu dizkio agian ez da indar guztiak eta xautu ditu Luisek jarraitu nahian energia ugari eta gero ezin errekuperatu ez da. Aipatu du ere
ibilbidea ezagutu balu Luisek, hortxe batera izango liratekela seguruna. Baina, bueno, herrian korritzea kalde hori ere badu, eta, bueno, urrungoan Luisek, urrungo urtean etorri dadila, eta lortzeko gaitasuna duen Ibai aurre hartzea. Eta gizonezkoetan aldapa bera erabaki baldin bada leia, beste horren beste esan dezakegu emakumezkoen leiari dagokionez ere, izan ere Karrodillak Abestre ikusi dugu udalatxeko tontorrean lehendabiziko postuan, etzen urruti. Oiana Zubillaga, baina berantzakoa hartu orduko, hor Asentzioko kanal horretan berantza asko zobeto. Moldatu da Oiana Zubillaga eta dagoeneko udalatik pasada Oiana Zubillaga eta 10 minutu barru, hemen izango dugu Arrasateko udaletxe plaza honetan, Oiana Zubillaga eta zer nolako garaileak utzi behar dizkigun Arrasate udalatxen 10. ekitaldi bikain honek, alde batetik Ibai Larrea eta gauzak ondo bidean, oraindik ezer aurreratuko ez dugun arren, gauzak ondo bidean Oiana Zubillaga anoetarra izango dugu 10. ekitaldi honetako garailea. Gizonezkoetan gogoratu Ibai Larrea, Luis Puigbert eta Oier Zubeldia izan direla urrenez urren lehendabiziko 2. eta 3. postuan, eta Ibai Larreak historia egin du gaurkoan 3. garaipena erreskadan lortuta, eta oker espaldi banago gizonezkoetan inork lortu gabekoa, bageneukan Ibai Larrea bera genuen, 2 garaipen lortuta bakarra, emakumezkoetan bai, Oiana Azkorbe Beitia baita, 3 garaipenekin podium horretan koskarik gorenean, Abadinoko korrikalari prestuak 2017an, 2019an eta 2023an lortu zuen gaientzea, beraz emakumezkoetan Oiana Azkorbe Beitiaren pare jarri da gaur Ibai Larrea, Bejondeiola Antzularrere, zer nolako denboraldi hasiera egin duen Ibai Larreak, aurten Sky Runners World Seriesetan eta Golden Trail Seriesetan aritzeko asmoa du Ibaik, horixe aipatu zigun lasterketa aurretik, eta urrengo lasterketa Kalamorro Sky Race izango du Ibai Larreak, eta nik uste dut maila baduela, hemen etxeko lasterketetan esango dugu ikusten dugu maila baduela, baina nazioarte mailan ere irabazteko eta hor behintzat podiumaren lehian aritzeko maila baduke Ibaik. Bai, zalantzelik ezta, kalitatea handiko korrikalaria daude Euskal Herrian, eta hemen azkar korri egiten duenak normalean kanpoan ere azkar egiten du, gero maila goreneko karreretan agian aurretik izango ditu, ezta, Remin Bonet edo Lauzin edo lasterkariak, baina ez da hain urruti ibiliko, eta distantzia 2 ordu eta erdi inguruko lasterketetan Ibai aurre hartzea zaila da eta kosta egiten da, eta seguru aurten lasterketa bikainak emango dituela eta urte borobila egiten duen. Kalamorro aipatu dut, baina okertu egin naiz, Acantilados del Norte izango da aurrengo lasterketa, Sky Running World Seriesetako lasterketa da, martxoaren 14an jokatuko dena, eta ondoren berriz Tenerife Bull Trail UTMB zirkuituko lasterketa izango du martxoaren 21an. Lehen aipatu legez, Zegama Aizkorrirako jauzia oraindik ez du emango, hasteko distantziagatik, eta bestetik Ibaik berak aipatzen zuen, lanean jardun beharra dukalako eta kanpoan dagoelako. Izan ere, Soralduze kooperatiban aritzen da lanean Ibai Larrea, eta lana eta mendi lasterketa guztartu beharra dauzka, oraingoz, ez dakit, gero ikusiko dugu, apustu egiten duen, talde berri honekin eta profesionaltasunerako jauzia, baina lehen ere aipatu dugu, hemen profesionaltasuna izan ez bai, askok eta askok profesionalen pare entrenatu eta lasterka egiten dutelako, baina bizimodua hemendik ateratzen dutenak, baina oso gutxi dira, esaterako Euskal Herrian, emakumezkoak ditugu orain goiaren puntan, Malen Osa eta Pizioa ikaragarria maila ere bai, baina oraindik dirua gutxi. Bai, eta zaila da, ezta, hemen Euskal Herrian, lanbide guztiek ez dauzkate soldata onak, baina, Eurolan, Goierrin eta soldata nahiko duinak dituzte enpresa asko, eta korrikatik 40.000, 50.000 euro irabaztea profesionalizatea lirateke, baina hortik oso urruti daude, ezta, korrikalari gehienak,
eta harritzeia. Gaur egun Sora Luzen daukan soldata korrikatik atera izana Ibaiek aurten urte honetan, hoberena opa diogu eta laukote honek Open Team Trail honetatik aldendu da gero hiru iturriak topatzea, baina bueno, ez da erresa izango profesionaltasunaren bide honetan jauzi errezak egitea. Gainera hor frustrazioa etortzen da, ezta? Apustu bat egin, lana utzi, onta dedikatu nahi, baina bueno, lesioak ere badaude, emaitzak ere beti ez dira nahi bezain onak izaten, eta bueno, dena atera behar da euneko eunean ontatik bizi ahal izateko, eta bueno, zaila izaten da. Hankak lurrean ditu Ibaik, ingurunea ere aparta du eta jakingo du bide egiten. Gogoratu emakumezkoetan Oiana Zubilagak jarraitzen duela lasterketa buru, Karrodilla Kabestre dator 2. postuan eta Ainhoa Sanz 3. Udalako erreferentziarik badukagu, Jokin? Hoiek dira udalarenak, 18. kilometrokoak. 2 minutu eta 45 segundu, seguru da. Oiana Zubilaga azken metroetan sartuta, dagoeneko Arrasateko hirigunera iristen ari da, erregunera iristen ari da, hortik Zubia pasa eta segidan da Monterron ingurunean, eta hortik sartuko da Arrasateko alde zarrean, eta garaipen aparta lortuko du Oiana Zubilagak. Hasieratik bikain irakurri du lasterketa, ez da itxutu, hasieran Ainhoa Sanzek egin du aurrera, Oiana Zubilaga pixka bat atzerago etorri da, gero mehatzerreka inguruan ikusi dugu nola pasaduen Ainhoa Sanz, udalan bera izan dugu lehendabiziko postuan, gero udalatxerako tarte gogorrean atzetik etorrita Karrodilla Kabestrek aurre hartu dio, baina ez dio aparteko tarterik atara, 10-15 segunduko tartea zeukaten udalatxeko tontor horretan, eta jaisten hasi orduko hartu du aurrea Oiana Zubilagak, eta gero Asentzioko kanal horretan sekulako tartea atera dio, eta azken tarte honetan bikain jakindu errenta horri eusten Oiana Zubilagak, eta garaipen aparta lortuko du Arrasate udalatxen Anoetako emakumeak. Lasterketa bikaina, Jokin. Bai, oso ondo moldatu da, ezta, gune guztietan aipatu ditugu, ezta, 3 gune nagusi edo, hasiera bat oso azkarra udalarte, gero ja hor igoera oso gogorra, hor Carolina Kabestre hobeto moldatu da, eta 30 segundu edo atera dizkio, baina agian gune gaurkoan erabakigarria izan dela udalatxeko jetxiera, kilometro eskas izan daiteken jetxiera horretan, Bizpahiru 3 minutu galdu ditu, ezta, Kabestrek, eta Oianaren alde jundira, ezta. Orduan, gero ja zaila da, ezta. Parekotasuna egonda, hasieran 17 segundutan edola mugitu dira, zaila da 3 minutu horiek berreskuratzea, eta seguraski agian handitu egin ditu, ezta, udalatik onerako denbora horiek. Oiana Zubilaga 2 ordu eta 17 minutu daramatza korrika, gogoratu iaz, Oiana Kortazarrek 2 ordu, 12 minutu eta 41 segunduan gelditu zuela kronoa, baina aurten estraineko aldiz, Arrasate udalatxeko 10. urteurrenaren arira, Mondraitz Kirol Klubak, talde antolatzaileak, gorengo tontorrera igoera sartzea erabaki duela, eta beraz horrek ibilbidea zaildu egin du, eta horrexegatik distantzia pixka bat luzatu, eta denporan ere gora joango dira. Oiana azken metro horietan sartuta, udalan ere ikusi dugu jendea bazela, baita udalatxeko tontor inguruan ere, eta azken metro hauetan gozatu egingo du Oiana Zubilagak. Gainera jakitun izango da, Karrodilla Kabestrerekiko tarte handia duela, udalan 2 minutu eta 45 segundoko tartea ateratzen zion Anoetarrak Karrodilla Kabestreri, beraz gozatzeko moduan da, eta goza dezala Oiana Zubilagak. Bere kirol ibilbidean lortu duen garaipenik ederrenetako izango da, espairik gabe
gaur hemen Arrasate udalatxen 10. ekitaldian lortuko duena. Begira zer nolako jendeza, ze giro dagoen, denak ere txaloka, denak ere Oiana Zubillaga aupatuz eta Anoetako mendikorrikalaria pozik, nola ez, sekulako garaipena lortuko du, hortxe. 2 minutu eta 2 ordu barkatu eta 20 minutu azpitik sekulako garaipena Oiana Zubillagarentzat eta 2 euskaldun gorenean 10. ekitaldian alde batetik Ibai Larrea eta bestetik Oiana Zubillaga. Barruak ustuta jokin, baina egindako lanarekin gustora. Eta hemen, Karrodilla Kabestre, tarte atera dio azkenean. Bai, tarte handia, ez da, jetxiero horretan apurtu du lasterketa Oianak, alde handia atera dio, eta gero ja, errekuperatu ezin, ez da, honek korrika errez egiten du, itxura ona damaki orain ere, baina, bueno, kilometro edo 5 minutu horietan galdu duen guztia, han gelditu da, eta ezin errekuperatu, ez da, eta Oianaren garaipena, zoragarria, ez da. Ez du Ibaiek eta Luisek euki duten burrukan ikusten zen Ibai, ez da 10 metroro atzera begira sufrimentu batean, aldiz Oianak jakitun zen, distantzia handiak zituela, eta lasai, gozatuz, nekatuta seguru, baina, bueno, atzera begiratu gabe, jendearekin ospatuz, eta zoriontsu izango da gorkoan, lortu duen lan bikaina eta gero. Eta ustekabeko txikia esango nukenik, guk favoritotzat, hautagai nagusitzat Karrodilla Kabestre jotzen genuen, baina askotan pasatzen da agian etxekoak ere gutxi egiten ditugula, ero etxekoei ez dioguela behar bezalako baliorik ematen, eta begira gaur ze gertatu den, kanpotik etorritako bat joten genuen favorito nagusitzat, hautagai nagusitzat, Karrodilla Kabestre, baina aixe edo nagusitasun haundiz gaiendu da Oiana Zubillaga. Bai, aixe, ez da. Lehen zatian, hori, Ainoak piztutu du pixka bat, lehenengo 8 kilometroetan, eta handik aurrera, Oiana izan da, ez da. Karrodillak aldapa gora bai, Joseba Iglesiaseko txapela eta oroigarria eramango ditu, baina, bueno, lasterketa orokortasunean hartuta, Oiana jaunda jabe izan da. Eta, bueno, bai, favorito nagusitzat, palmaresa kontutan edukita, bere ibilbidea kontutan edukita, Hueskako gazte hau hartzen genuen kontutan, baina, bueno, zorionez, euskaldun bat gaurkoan garaile, bai mutiletan da bai nesketan. Karrodilla Kabestre kontutan izan ez dela nola nahiko korrikalaria, gazte mailean munduko txapeldun izana da, eta iaz Skyrunner's World Seriesetan ere lanak emandako emakumea da Karrodilla Kabestre, eta hortxe duzue, hau ere gozatzen ari da, irrifarrea duela ikusi dugu udalatxen gora, eta orain ere helmugaratzen horrelaxe unkituta ikusten dugu Karrodilla Kabestre. Honek ere makina bat lasterketa egingo zituen baina unkituta eta harrituta dago hemen Arrasateko plazan bildu den jendetzarekin. Bejonde jola Karrodilla Kabestreri ere, 2. eginarren gustora egindako lanarekin, Oiana Zubillaga gehiago izan da, eta 3. postuan datorrenak ere sekulako lasterketa egin du. Bai jauna, edo bai emakumea, bai Andrea, Ainhoa Sanz, Zurretxuarra 3. postuan, azken urteetan pixka bat ezkutuan izan dugu Ainhoa Sanz, aurten berriz ere mendi lasterketetan aritzeko apustu egin du Urretxuarrak talde berriarekin, gainera hortxe duzue, Alain Santamaria. Aldamenean duela, Errioxarra ez da gaur lehiatzera etorri eta Ainhoari laguntzen izan da une oro, eta podiuna lortuko du Ainhoa Sanzek, lehen ere aipatu du, 38 bat urte, orantxe biratuko dut, hemengo apunteetan zenbat dituen, 36 barkatu Ainhoa, 2 urte gehiago jarri dizkizut eta 36 urte garai batean mundu mailan ere lehian eta puntaren puntan aritutakoa, eta berriz ere hemen da Ainhoa Sanz, korrikalari veteranoa, berarentzat podiuma. Eta pozik, seguru pozik dagoela, itzultzea ez da bat ere erresa, lehen urtean bai egin zituen pare bat lasterketa mendian, baina bueno, aurten ere goi mailan iritsi da, seguru gaine goruntz egingo duela, errespetatzen badio gorputzak, eta oso ondo, esaten du berak, pozik, pena alain ez ikustea gaur, baina bueno, nesken lana bikaina eta Ainhoarena ere bai.
Eta hortxe duzue, Arrasate udalatxek utzi digun podiuna, 10. ekitaldi honetako podiuna, ezkerraldean ikusten duzuena da Oiana Zubillaga 4 dortsalarekin, berarentzat garaipena, 2. 8 dortsalarekin ikusi duzuen Karrodilla Kabestre, eta 3. postuan Ainhoa Sanz. Podium ederra utzi digu beraz 10. ekitaldi honek, ekitaldi borobila, Mondraitz Kirol Klubak antolatzen duen lasterketa ederra da, urtetik urtera azten joan dena, gogoan izan 200 voluntario inguru aritu dela lanean, hain zuzen ere hori baita horrelako lasterketek daukaten altxorrik handiena, hemen ez dago ez Nike, ez Salomon, ez Merrell, ez horrelakorik, hemen herriaren lana dago jokin, eta hori eskertzekoa da. Bai, eta lan bikaina ez da, antolaketa bikaina egin dute, jendea herrian, jendea mendian, korrikalariak ere maila gorenekoak etorri dira, eta ezin gehiago eskatu ez da. Aber, Oianak Xabirekin ze hitz emate dizkigun. Aurrera, Xabi. Lanak pilatu zaizkigu helmuga honetan, oso alde txikiarekin iritsi direlako 3 emakumezkoak. Zorionak, Oiana, goizian esan diazu, urteko lehenengo lasterketa, lehenengo Arrasate udalatxen eta txapela, ze moduz? Bai, egia esan oso pozik, enun espero hemen garaipena lortzea, beti eukie begitarten Arrasateko karrera, eta aurten behintzat posible izan dut edortzea. Konta iguzu, laburpentxo bat, ze borroka izan duzuen udalatxen bueltan? Bai, azkenen nibakit Ainhoa eta Karro oso fuerte biltzea lagoraka, orduan, ali izan dute bezala goraka utxi izan die, eta gero jaberaka aldeten guztia eman dut. Zorionak. Bai, eskerrik asko. Ea bada, jarraian beste protagonista garrapatzen ditugun. Oso ondo, Xabi, eskerrik asko, entzun ditugu Oiana Zubillagaren hitzak, begiz jota zeukan Arrasate udalatxeko lasterketa hau, eta begiz jo bakarrik ez, beira da jarritako tokian, ta hortxe jodu, erasoa eta berarentzat izan da Arrasate udalatxen 10. ekitaldi borobil honetako garaipena. Karrodilla Kabestrerekin ere hor da, Xabi Urtzelai ikusten dugu. Aurrera, Xabi. 2. salkatu Karrodillarekin gode. Cuéntanos un poco cómo ha ido la carrera. ¿Qué te ha parecido Arrasate udalatx? Bueno, la carrera me ha parecido espectacular y casi me pongo a llorar en varios momentos de la emoción porque era espectacular la de gente que había. Y bueno, la carrera ha ido bien. He podido controlar bastante al principio y al udalatx he llegado primera, pero en cuanto ha empezado lo técnico, Oiana, que baja súper bien, me ha pasado y ya me ha abierto un hueco que creo que me habrá ido manteniendo durante toda la carrera y ya no le he podido coger, pero igualmente súper contenta. La carrera muy chula, muy técnico todo ese tramo del pico y luego el ambiente espectacular. Emotivos estos últimos metros, mucha gente viendo la carrera. Sí, espectacular. Tanto este tramo como el inicio de la subida, la parte de arriba de la cima, una pasada. No sé si te ha dado tiempo a entrenar, no sé si has estado antes en la Tontorra, tendrás que venir algún otro día a disfrutar un poco más de los parajes. Sí, tengo la suerte que tengo muy buenos amigos y amigas aquí y volveré sin duda. Ya son varias las veces que he venido aquí a Euskal Herria a correr y siempre es un placer. Zorionak. Eskerrik asko. Askotan jokin, kanpotik etorri beharra dago jendea konturatzeko zer daukagun hemen, ez? Gu ohituta gaude horrelako lasterketak ikustera Euskal Herrian, jendetza batzen da, bai tontorrean, bai behan, baina kanpotik etortzen direnak harritu eta unkitu egiten dira, normala. Bai, seguruna, Aragoiko kopa, eta honek mundu mailan ere korritu du, baina ez Pirineotan, ez Italin, ez Inun, ez da egoten, ez da herrian hainbeste jende, herritik kanpo mendian ere ez, eta guretzat bai da, ohikoa, hau, eta ondo diozun bezala ohituta gaude, baina ez hain urrutitik, hemen 200 kilometrotik datorren batentzat, berritasuna da, emozioa da, postasuna da, eta etortzeko grin hori pizten zaie, ez da, eta hori hemen Euskal Herriko lasterketa guztietan, ez da, ikusi dezakegu. Leire Uribe ikusten duzu azken metroetan sartuta, berarentzat izango da 4. postua, Oiana Zubillaga, Karrodilla Kabestre eta Ainhoa
Sanzen atzetik, honek ere lasterketa bikaina egin du eta azken metroetan sartuta normala unkitzea, haze jendetza dagoen, haze giroa dagoen eta hau ere irrifar bat ahoan duela sartuko da helmugara eta azkenean horretxek balio du. Bakoitzak berea eman, gozatu eder bat hartu eta lehen esan dugu bezala etxera osorik itzultzea, hori da garrantzitsuena Jokin. Bai, eta orain arte ez dugu ikusi ez erorketarik, ez zola gurutze gorrikoa ere lasai dago, beraz hori da, behar deguna, ez da, hemen lasterkari gehienak afizio, zondo pasatzeko eta kirola osasuntxua delako egiten dute, beraz osasuna ez dezagun galdu, ez da, olako lasterketetan. Xabi Ortzelaik Ainhoa Sanz dauka aldamenean, zer esaten dio Urretxuko korrikalari veteranoak? Podiuma osatu duen Ainhoa Sanzekin gaz. Konta Ainhoa, zela joan da lasterketa? Egia esan da ez non espero emaitza hau. Asko disfrutatu dut, eta tramo teknikota nahiko traketxa naiz, eta bueno, alik eta hobekien saiatu naiz. Tarte baten lasterketa buruan ikusi zaitugu, gero betik gorakoan hartu dizute aurrea oker espaldabil, lehenengo bigarren egin duten lagunei aurre hartzen. Goraka oso ondo nijon, baina, bueno, ja tramo teknikoa hasi danen, ni ja pixka bera indet, eta aurre hau indiate, eta atea diaten tarte hori ezin izan dut kendu. Otsaiak 28 gaur, Arrasate udalatxe aurreatu egin behar izan dugu egutegian, zuendako, askorendako bintzate urteko lehenengo lasterketa, oraindik urte osoa geratzen da. Lehenengo lasterketa da, krosa orain dela gutxi bukatu nuen denboraldia, eta pixkanaka martxa hartzen nahi naiz, ni behintzat. Zorionak 3. postu horregatik. Mila esker. Fondaiola ez da, Ainhoa pozik, esan du, zona teknikoetan ez dela bilegia, baina, bueno, lasterketa polita egin du, bikaina, maila ona eman du, eta seguruna urtean aurrera doan neinean, bere maitzak eta nivela hobetzen doala, beraz, jarraitu dezala lanean. Eta hemen, Nerea Urteaga, 5. sailkatua, lan bikaina honek ere, eta ja, helmugan sartzen. Top bosta, emakumezkoen top bosta hortxe, Nerea Urteaga, Zumaiarra honek ere lan bikaina egin du, Domusa teknikeko korrikalariak ikusi dugu, udalatxeko aldapan gora, eta hortxe, Oiana Zubilagarekin besarka da, eta kirolegez guztiak ere, helmugara iritsitakoan, bestei zorionak eman, eta horixe da, kirolegea bakoitzak berea eman, eta besteren bat hobea izan bada, zorion du, eta etxera. Gogoratu, gizonezkoetan, Ibai Larrea izan dela garaipena, hortxe duzue, ordu bete 51 minutu eta 58 segunduko marka ezarri du, errekor berria izango da, ibilbide berria izan baitu, Arrasate udalatxeko 10. mendi lasterketa honek, 2. postuan Lluís Puigbert, benetan leia estua mantendu dute eta azkenean 13 segunduko tarte atera dio Ibai Larreak. Lluís Puigberti, podiumea itxiaz Oier Zubeldia, 4. Gontzal Murgoitio, hemen irabaztea zer den badakien Elorriarra eta 5. Paul Ormaetxea. Horietxek gizonezkoen top bosta eta emakumezkoetan ikusi dugu, emakumezkoetan garaie hortxe duzue, Oiana Zubillaga 2 ordu, 19 minutu eta 27 segunduko marka ezarri du Oianak, 2. Karrodillak Abestre, 2 ordu barkatu 22 minutu eta 23 segunduko denborarekin, ia 3 minutuko tartea atera dio beraz Oiana Zubillagak, podiumea itxiaz Ainhoa Sanz, 4. Leire Uribe eta 5. Nerea Urteaga, Baiokin, bukatzen joan beharko gara poliki-poliki, hause, Arrasate udalatxen 10. ekitaldiak utzi diguna, lasterketa ederra ikusi dugu gainera, eguraldia ez dugu lagun izan, dronak eta ez du lan handirik izan hor Arrasate udalatxeko tontor horretan, baina lasterketa ikusi dugu eta lasterketa ederra, joan da. Lasterketa ederra, korrikalari bikainak, paraje ederrak, antolatzaile bikainak, beraz jarraitu dezatela horrela eta urrungo urtean berriz hemen izango geha. Eskerrak ematea besterik ez zaigu falta, Mondraitzeko kirol klubari lehendabizi, lasterketa ederra hau antolatzeagaitik,
baita Artemani, Goienari eta antolakuntzan ibili diren guztiei, guk urrengo hitzordua Zegama Aizkorrin izango dugu, mendi lasterketei dagokienez, maiatzaren 18an izango da, han izango gara, Jokin. Beraz, ordurako eta punteak eta joan berritzen, ara beste korrikalari on batzuek etorriko dira eta. Bai, han ere festa bat izaten da, eta bueno, gaurkoarekin batera, ikuskizun polita, zaleto guztientzat. Horixe, placer bat izan da, gu beste gozatu baldin baduzue pantailaren beste kaldean pozik joango gara etxera. Horixe, hitzordu eginda dago, maiatzaren 18an, Zegama Aizkorrirekin itzuliko gara, Ibai Larrea Antzuolarra. Eta Oiana Zubillaga Anoetarra izan ditugu Garaia Arrasate udalatxen. 10. mendi lasterketa honetan, segi mendiaz gozatzen eta bizi pozik, urrengora arte, agur!